gizartea, dago alde batetik nire moduan gabonak pereza izugarria ematen diotenak eta dagoeneko marmarka dagoena guztiz, pasaden, bai, asarratu egin nintzen, adibidez, ikusi nituenean gabonetako argiak dagoeneko piztuta, eta gaur Joarri ere esan diot. Joar, 23 egun falta dira oraindik gabonetarako, bale, ja. Eta gero daude, pozpozik dagoeneko, ja, dana prestatzen eta happy flower daudenak. Landertu nolako azara? Nik egia esan abenduako gehi arte bastante gorroto diot gabonei. Gero ja hurbiltzen goazenean ez dakit, berotzen ez eta besten jartzen ez ni ere, da bueno, gogokin hartzen dut baino, hasiera batean ilusio hori pixka galtzen da nik uste ere adinarekin. Bai, izan daiteke. Adinarekin eta agian familian horrela ume txikirik ez daudenean, ez? Bai, baita ere. Neri aurten tokaldu zai justu, nire lehengusu bat alde batetik eta lehengusinak bestetik aita eta ama izan dira. Orduan ez dakit agian, horien txiki egitea horrendik ilusio hori eukitzeko. Bai, hemendik urte batzutara disimulatu beharko ez pixka da, bestela grintxa emango hendik, baina, bueno. Bueno, egon behar dira grintxak ere, bai, ez? Noski baiet. Niri justo asteburu honetan amak gauza ostiralean zebrabidean honetaz hitz egin genuela gabonetaz eta goizegi aste egin direla eta gero etxera iristen amak esan zidan Iraia ezin duzu horrelako grintxa izan. Eta esan, begira ama beti egon behar du baten batek. Bai. Eta ez da, ez dakit. Ez sartuko rollo horretan. Gabonen inguruan ari garela, zuek baduzu horrela ohitura beretzirik edo, herrian edo familian edo... Egia esan ez? Nik ere ez. Txikitan abestea jutea ez guztia. Hori da, baina eskean. Baina behin bat adin bat eroztik, ez egia esan... Nik uste, ohitura bezala nik esan nuke adibidez, kuadrilla guztia elkartzen gerela askotan zaila izaten dela, ez? Bakoitza lanean, hemenan, orduan bagia da gabonetan justu, jende guztia libre hori dela hori polita dela, bai familiarekin, baina askotan azten dugu lagunekin, kuadrilla osorekin, eta batez ere kuadrilla batean hogei izan da, ez? Polita dela ere denak elekartzea, abesteko pixka bat. Bai, abesteko, landertzutaukazu abestean. Bai, nire zaina alakin zalea hortarako, netzako abestu guztukoena hori da. Ondo begira, niri horrek ere pereza maten dit, Lander. Abestearena ez, abestea gustatzen zait, baina kuadrilla batzearena, Jesus, askotan agobiatu egiten naiz gainera, ez dakit, horrelako momentuak izaten dira, urte guztian ez duzu kuadrillako hori ikusi, eta Gabonetan agertzen da edo agian badago jendea ere, kuadrillarekin ibiltzen ez den jendea, bizitzak horretara eraman duelako, eta Gabonetan kuadrillarekin egon beharra. Niri behar horrek agobiatzen dit, agobiatzen hau. Eta esango nuke Gabonak direla apur bat ez, beharrez betetako momentu bat. Bai. Eta gustatu egin bertaizu niri, adiez familiarekin eta lagunekin elkartzea gustatzen zait, baina egia da, gero herrira jetxi, potora jetxi eta herri guztia hor egotea da, pixkat perez ematen dit, baina bueno. Baina egia da, gero lagunekin eta familiarekin elkartzea gustatzen zaidala. A ber, Iraia, aurrera egin behar dugu. Egoera horrek egongo dira, Gabonako ospatuko dira berdin, eta Gabon zale ugari izango ditugu gure inguruan, beraz, baldanik eta umore onenarekin hartzea besterik ez zaigu geratzen. Gaur Iraia eta Lander, ez dizu, azken momentuan galdetu dizu edala, ea gairik badakartzuen, ez dakit, batek ekarri duen zerbait. Bai, nik ekarri dut, aurreko astetik neukan gai hau, eta gogan neukan ekartzeko, baina galdera bat egin nahi dizuet, zuek pastillak hartzen dituzuenean txikitu egiten dituzu edo dauden bezala hartzen dituzu? Nik ez, nik dena barrura. Nik ere bai. Bai. Bale, orduan oto. Nik adiez lagun asko dauzkat pastillak txikitzen dituztenak, eta, askotan ezin dituztelako hartu, ezin dituztelako tragatu, ikusi dut ikerketa bat, esaten duena pastilla txikitzen dituzten pertsonentzako arrisku handia daukatela. Hau da, pastillak txikitzeak sekulako arriskua daukala medikoki. Ez dakit bazen ekiten, hau. Ez, eta zergaitik? Gauza da, egia dela batzutan, pilula edo pastilla handia balima da, ez bazaude dituta zaila dela tragatzea, ez? Eta kontua dago pastillaren diseinuan, azkenean pastillak daude eginda
osorik hartzeko, ez txikitzeko. Eta esaten dute pastilla munduan, normalak, ez, ibuprofeno eta horrelako pastilletan, bi talde handi daudela, bat da, askapen berezirik ez dutenak eta askapen eraldatu daukatenak. Batzuetan gertatzen da, pastilla txikitzen baduzu, edo bere efektua galtzen dutela, edo beraien efektua kaltegarri bihurtzen dela. Eta azkenean, medikuek esaten dute hau nahiko arriskutsua dela, ze azkenean pastillak osorik hartzean, badakigu pastillak azkenean tripetan eta estomagoan sekulako mina eragiten dutela, batez ere antibiotikoak badira, eta pastillak osorik hartzean badaukate pastillek formularen bat, tripak horren beste ez ahultzeko edo ez hainbeste erasotzeko, baina pastilla puskatzen duzun unean, jartzen dizkieten eragile horiek edo desagertu egiten dira, eta tripan eragiten duten mina eta organoetan eragiten duten mina asko handiagoa da. Beraz esaten dute arriskutsuagoa dela, pastillak puskatzea. Nik genekien hori. Nik ere ez. Egia esan, ez dakiz bentsatzen duzu egan zentzua daukala ere bestela formatu eferbescente hau dagolako, ez? Claro. Egia da, orain hau jakin da, ez dakit, baian zentzua dauka formatu honek, baina... Bai, esaten dute, azkenean pastillako osorik egiten dituztenean, dela pastilla estomagotik direktuki pasatzeko, eta joateko zuzenean, kaltea dagoen tokira, ez? Eta puskatzen duzun unean, tripetan edo estomagoan geratu egiten da eta hor egiten du bere eragina. Orduan kaltea handiagoa dela. Begira, nik dena dela ez dut ulertzen, nola gure adineko pertsona bat ez gai pastilla bat hartzeko, eh? Uste duzuna baina gehiago, eh? Bai. Eta horre, ez dakit, agian ibuprofenoa eta parazetamola eta horrek badaude eferbescente formatuan, agian beste batzuk ez dira egongo, baina gero badaude ere pastilla batzuk puskatu ezin direnak, barruan horrela likiditoa eramaten dutenak. Jendeak horrekin zer egiten du? Begira, ni daukat kuadrian bat pastillak hartzen oso txarra dena, oso txarra ez daki hartzen, eta dinerean kapsula horiek barruan dauzkatenak edo hautsak edo likidoa, berak egiten duena da kapsula puskatu eta likidoa norabaitera bota, igual jogur batera edo uretara bota edo, eta horrela hartu. Jogurraren hori klasiko bada. Nik uste ez dura falta egiten berez puskatzeak, pastilla, ez? Hori txikitan guztia egin izan digute, ez dezu hartu nahi, venga, jan jogurra. Claro, eta ez du gustatzen zaien natilla batzuekin hor txokolatezkoak, ere espistera, eta venga, hor hartzen zer, baina. Espiste, total. Bai. Hori aurkitu nuen, eta esanen, ostras, egia da, beti da nik pastillak hartu behar izan ditu dala, orduan, oitzea besterik ez geratu. Baina, bai esaten zuen ikerketa honek, zailtasunak badituzu pastillak hartzeko, farmaziara joatean bertako izateko begira. Ezin ditut pastillak hartu ezakit dagoen modu bat, pastilla ordez beste zerbait hartzeko, edo pastilla beste modu batera hartzeko eta ez kaltegarri izateko. Beraz, hoberena dela medikuei eta farmazietako langilei galdetzea, baina mesedez pastillak ez puskatu. Begira, Joar gure teknikaria daukat esaten, berak ez duela inoiz pastillarik hartu, soilik mingainaren gainean jarri eta urtzen diren horietako bat. Lortuko dugu, urte amaiera aurretik lortuko dugu, Joarrek mikroa zabaltzea eta berak esatea. Bai, begira ari nintzen berde jartzen pastillarik hartzen ez zuen jendea, eta Joar da horietako bat. Bai, horrela ere badaude ez, mingainean urtzen direnak. Baina, Joar, pastilla bat hartu behar baduzu, zer egiten duzu? Ez du hartzen direktuki. Wow. Eriotzan nahiago pastilla hartu baino, ala? Ez ari da esaten. Beste gauza batzuk esaten du. Alternatibak. Alternatibak bilatzen dituen bitartean. Bai, hori da. Pastilla ez jaleak albo batera utzita, Lander, zuk ekarri duzu beste zer? Bai, begira, atzo arratsaldean ikusi nun Twitter, ixan begira nintzela ez, ikusi nun, justo sare soziali lotuta gainera, Australian, adin txikikoei, 14 urte baino gutxiago dituzten gaztei, ez dietela utziko sare sozialak izaten, esan nun, bera, arrero itzea zaiz, gaur egun, olako neurri bat martxan jartzea, nik ez da gehiago kexatuko diren gazte hauek,
edo beraien gurasoak orain kasu egin marko dietelako, beraien semala, baina bitxir dut zen, desaten, jo, hau ez dakit honeak arri egiteken, zegia da, ni autobusean atorrela lanera edo ikusten dut jende guztia, eta ez gazteak bakarrik, baina gazte guztiak daudela, pegatu mobilari, ez dakit, eta asko ere errepidea gurutzatzean, mobilari begira esatera, egunen batean, susto bat izango dute. Disgusto. Bai, disgusto egin susto beharrian, baina. Ostras, ez dakitena nola eramango duten aurrera hori. Horrendik proiektua martxan dago, baina iraurri esan dut, ez dakitera, niri gaizki zait iruditzen, nik beti pentsatu izan dut, ondo gongo zela sareetan, beste identifikazio maila bat, eta ere adina jarrita, ateratzen den edukia mugatua egon dadila, ez? Orain asko entzuten da ere kontrol parental delako hau eta horrelakoak, sareetan ere, azkenean algoritmo batek, badaki gainera seguruenik adin txikiko dela pertsonari, baina azkenean merkatuari erantzunez, edo zer gauza erakusten die, eta hori pixkat ere beldurgarria izan daiteke, ez? Zer ikusten duen gazteek. Bai, guztiz. Niri bintzat asko arduratzen hau gai honek, eta kontrol parental, kontrol parental gaur egungo umek, aurrek, gupaino hobeto dakite teknologia erabiltzen, eta horrelako mugikorrek ordenagailuak eta tabletak eta, iaia jaiotzatik dakizkite erabiltzen, eta kontrol parentala desaktibatzen dute. Bai. Trist batean. Bai, horregatik esaten nuen ez, ideia bezala ona iruditzen zaidala, baina ejekutatzeko nahiko zaila, iruditzen zaidalako nahiko, gaur egun gaumentzat nahiko erresa delako, nolabait frogatzea ez dituzela 14 urte, eta sare sozialak nahi duten bezala erabiltzea, orduan, bai iruditzen zait, ezakit, lege edo bide ona, baina zaila, nahiko zaila aurrera eramateko. Niri grazia daitez, askotan fijatzen bazate sartzen gara adibidez interneteko horriale baten, edo esare sozial baten da jartzen, 18 urte baino gehiago dituzu? Bai. Ez dago beste zer. Bai ala ez, eta bai ematen diozu, eta ez da inork ez zaitu galdetzen benetan 18 dituzun ala ez, orduan, bai, alde horretatik nahiko zaila iruditzen zait. Bai, eta ez bakarrik, sare sozialak noski, eta, YouTube sartzen badugu sare sozialen barruan, baina adibidez, eta hor ganera algoritmoen bidez funtzionatzen duen sare bat da, erenik ikusten dute lehengusu txikia, jartzen duela YouTubeko bideoak jartzen zituen lehen, eta orain deskurritu duenetik nola da, honek bideo laburrak sare sozial bat izango balitz bezala, bideo laburrak bakarrik pasatzen direnak, eta hor, bai batzutan futboleko kontuak agertzen zaizkio, eta ongi, baina gero Jordi Wiles agertzen zaio burradak esaten, eta hori ere ikusten du, bai, eta geratzen zaizkio gauzak, eta gero ikusten nabaritzen dugu esamoldeetan, eta nola, barneratzen dituen kontu guzti horiek, bai, arriskutsua iruditzen zait. Bai, gainera, badaude herrialde batzuk non sare sozialak debekatuta daudenez, adibidez, estatu batuetan TikToka debekatu zenean eta abar, hor badaukate metodo efektibo bat da, eta da, ubikazioagatik blokatzea sare soziala, hor erresa da, zure mobileko ubikazioak ikusten badu blokatutako herrialde horretan zaudela, erreza da, etzaizu irikitzen, edo direktuki aplikazioa ez daukazu deskargatzeko, baina hori adinarekin ez dakit asko zailagoa iruditzen zait, ez dagoelako modurik ikusteko mugikor horren jabeak zenbat urte dauzkan. Bai. Nik uste dut errexena eta gatazkatsua da, eta oso zaila da implementatzea azkenean, baina da, nortasun agiria duela biltzea azkenean, eta beste ez da behot irekitzen dugula horrez, askatasunarena, kontrolarena, baina ez daude berez, ez dakitz, horri buelta emateko aukera asko ez daude bestela. Bai, ze aplikazio asko daude zure adina jarri behar duzuna, baina horrek gezurra esatea da munduko gauzik errexena, orduan. Guk beti egin dugun bezala, kuentirekin egin genuen bezala, eta dena dela goitzeko zazpirak eta 56 minutu gaurrik erkurrutxaga ez zaigu etorri tertuliara, baina lanak egin dautze ditu, entzungo dugu. Unon ekipo egunon entzule zer moduz, gaur astelena. Nire izan berez beze kantu bat ekarri, baina ez dut topatu, plataforma bakar batean topatu dut, eta ez naiz gai zuei helarazteko gaur. Dena dela, beste kantu bat ere baneukan gordeta, eta hau da, Txakun taldearen otxitxi bai buana.
bat ematek konotazio desegokerien bat edo hartu diezaioke, eta bueno, uler dezakegu hizkuntza motagatik, baina 90etan sortutako kantua dela kontuan izan behar da. Baina 90etan sortutako kantu izanagatik ere, mezua, honetik ere ez aldatu. Eta bueno, beste erakusle bat ere, Euskal Herrian musika gaur egun modernotzat hartzen dugula askotan egiten ari diren gauza asko, batek afrobita sortzen duenean, afrobit kantu bat euskaraz, begira, 90etan afrobita egiten zen, ez da talde bakarra, afrobita egiten zuen dena, iparraldean, honetarako bazuten sentsibilizate berezi bat. Hori, otxitxi baiguana, txakun taldearena, geratu mezuarekin, antikolonialista den kantu bat delako era bat. Eta antikapitalista, noski. Hori ze, aztelan azteko, ondo izan. Aio. Beno, esan du Ikerrek, mezuan zentratu behar garela, entzuteko ongi mezua, beraz ondo iruditzen bazaizue, goitzeko 8 bitarte kantu entzungo dugu, eta mezuarekin geratzen garen bihar komentatzeko. Vale, perfecto. Ondo, egun hona izan, Landerreta Igaia, agur. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Banaketaren egunean, Palestinarekiko elkartasuna adirazi du Iruñak. 2000 lagun elkartu dira, jala Nafarroa deituta. Berriro egin dugu deialdia gizarteari eta kasu honetan Europa mailan egin da deialdia. Duela 78 urte Nazio Batuen erakundeak Palestinaren partizioa nortu egin zuen, eta horrek eman zion genozioa eta apartheidari hasiera, ez? Zaloa diela, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, Iruñan diren jatak dantza taldeko kideek mobilizazioan parte hartu eta hitza hartu dute. Kide batek aldarrikatu du ez dela bakerik egongo justiziarik gabe. No peace without justice. Pero no hay paz sin justicia. No justice without freedom. No hay justicia sin libertad. Free Palestine. 900 bat lagun bildu dira, Orbaizetako lan Mikel Zabaltzaren hilketaren 40. urteurrena gogora ekartzeko gertatutakoa horitu eta eskertza eta salaketa hitzak izan dira nagusi eta aldarrikapen bat familiari eta herriari egia eta justizia zor zaiola oraindik. Mikel Zabaltzaren arrebaden itziarrek eskertza hitzak izan ditu bereziki Iñigo Iruinentzat Mikelen abokatua izan dena. Garai askan gogorrak ziren, garai hartan mehatxupean, artikulu kritikatzaileak, kastabombak, momentu zaietan berak iraun zuen. Instrukziorako bi etapa horietan, isil-isilean langile. Iruin abokatuak berak ere hartu du hitza, estatu impunitatea salatu du. 40 urte bezala urte luze hauetan bezala hitza nagusia da impunitatea. Zigor gabetasuna.
Gaurko egun honetan ere oroimen arlotik gogoan izango dugu. Juan Carlos Borboiko estatuburu izendatu berritan Koldo López de Gereñu izan zela Espainiar estatuaren lehenbiziko biktima. 1935ko abenduaren 2 hil zuen Guardia Zibilak ametrailatua. Arlo ekonomikoari dagokienez, Valentzia Ontziolak salerosketa akordia sinatu du Abu Dhabi Ports enpresa arabiarrarekin 11,2 milioi euroren truke. Enpresa batzordeak zuhurtziaz hartu du iragarpen hau, baina enpleguari eta lan baldintzei eusten baldin bazaie ez dutela eragozpenik jarriko azaldu dute. Akordioaren bitartez Abu Dhabi Ports enpresak hartzeko dun lehiaketan den Ontziolaren zor guztiak hartu eta 59 lanpostuak bere horretan mantenduko ditu errelebo egoeran edo erretiro hartzeko adinean dauden 7 langileak izan ezik. Eta gaurko honetan EHUko sindikatuek lanuzteak gauzatuko dituzte eta elkarretaratzea baita ere inbertsio publiko handiago eskatzeko. Elala, Beste Ilas eta CGT sindikatuak dira lanuzteak eta elkarretaratzeak deitu dituztenak. Astelehenetik ostegunera bitartean izango dira Leioan, Donostian, Gasteizen eta Bilbon 11:00 12:00 bitarte eta bestetik egunero elkarretaratzeak egingo dituzte ere goizeko 11:04. Kirol kontetan berriz Altuna 3. eta Ezkurdiak erakustaldi bikaina eman dute Ibarko astelenan 22:14 menderatu dituzte Elordi eta Zabaleta. Gorriek hasieratik ezarri dute ritmoa, 6-1 aurreratu dira Altunaren joko biziari esker. Urdinek estrategia aldatu eta atzean kargatuta 9-9 berdintzea lortu duten arren, lehen atsedenaldiaren ostean Gorriek berriro hartu dute agintea eta markagailutik ihes egin dute. Jokinak kriston partidu dindu, erakustaldi handie, ni saiatu naiz aliketa bekina launtzen eta pozipuntuki. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Ohiko autopileketak ditugu Bilbo inguruan Pegi Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Eguraldiari dagokienez esango dugu, abendua fresko hasi dugula, une honetan gradu bat 0 azpitik Gasteizen, 0 gradu Iruñan, gradu bakarra Donibane Garazin, 2 gradu Maulen, 3 gradu Baionan, 4 gradu Bilbon eta 5 gradu besterik ez Donostian. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Astelen honetan eta abenduari hasiera emateko eguraldi egonkorra izango dugu. Goizean behelaino agertuko da barnealdeko bailara desentetan, Kantauriar Isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean. Kantauriar Isurian ere hodei batzuk agertuko dira, baina goizean zehar eguzkiak behelaino hau eta hodei hauek xurgatu egingo ditu eta giro ederra nagusituko da. Eta giro eder honek egunaren erdiko orduetan ere jarraipena izango du, erdi mailako eta goi mailako hodei batzuk ostartekin tartekatuko dira, baina eguraldia ederra izango da. Gauean mendebaldetik barrena hodei trinkoagoak sartuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Egoaizean nagusituko zaigu eta tarteka bizi joko du bolada zakar batzuekin, naizegunetan eta mendi inguruetan. Temperatura minimoak nabarmen behera egingo dute eta goiza oso hotza izango da. Minimoak 3-0 eta 7 gradu bitartean errendituko dira, barkatu. Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan izotz handi xamarra eginez. Maximoak aldiz gora egingo dute eta Kantauriar Isurialdean oso balore atseginak neurtuko dira, bertan 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak. Ego Isurialdean aldiz 11 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, altuenak aldiz kostaldean. Joarra Izpura teknikan, abenduak lehena da. Banaketaren egunean Palestinarekiko elkartasuna adierazi du Iruñeak 2000 lagun elkartu dira Jala Nafarroak deituriko mobilizazioan. Banaketaren eguna izenarekin ezagutzen da, 1947an sortu berria zen Israelen mugak ezartzeko eguna. Erresuma Batuak lurraldea Israel eta Palestina artean banatzea erabaki zuen, Jerusalem nazioarteko administraziopean geldituko zelarik. Eduardo Ibero ahotsako mikrofonoetan. Berriro egin dugu deialdia gizarteari eta kasu honetan Europa mailan egin da deialdia. Duela 78 urte Nazio Batuen erakundeak Palestinaren partizioa nortu egin zuen eta horrek eman zion genozioa eta apartheidari hasiera, ez?
Israelekiko boikota ala lurren berreskurapena aldarrikatu dute kalera irten diren manifestariek. Jala Nafarroaren pankartak estatu sionistaren armen embargoa aldarrikatu du. Beste pankarta batean, Zara, Carrefour, HP, Teba edo Aksa bezalako konpainien aurkako boikota aldarrikatu dute. Iruñan diren jata dantza taldeko kideek mobilizazioan parte hartu eta hitz hartu dute. Kide batek aldarrikatu du ez dela bakerik egongo justiziarik gabe. No peace without justice. Pero no hay paz sin justicia. No justice without freedom. No hay justicia sin libertad. Free Palestine. Bana Bluseko eta dantza talde palestinarra ere Iruñeko duguna dantza taldearekin anaitu da. Cisjordaniatik heldu diren dantzariek Dabke izeneko dantza dantzatu dute Palestina faltan botatzen duten errefuxiatuen oroimenean. Dugunakoek ere berdina burutu dute euskal dantzekin eta azkenean bi taldek batera soka dantza elkarrekin dantzatu dute. Eta bi taldeen anaitzea irudikatzeko Dugunako dantzariek zapi gorri bana eman diete jata dantza taldeko kidei. Eta esango dugu baita ere, 4 pertsona auzipetu dituztela, la vuelta txirrindularitza lasterketa Irunberritik igarotzakoan izandako protestengatik, lesio delitua, arriskua sortu izana, erresistentzia, agintariei muzin egite eta desordena publiko egotzi diete. Palestinaren alde ahotsa altxatzeagatik kikildu nahi dituztela salatu dute auzipetuek. Irailaren 2an igarotzen la vuelta txirrindularitza lasterketa Espainiarra Irunberritik. Hamarnaka lagunek Israel Premier Tech taldeak lasterketan parte hartu izana salatu zuten errepidean bertan. Epaitegietara deitu dituzten 4 lagunek adierazpen argitaratu dute sendo mantentzeko beharra aldarrikatuz. Euskal Herriko epaitegiek mobilizazio soziala eten nahi dutela salatu dute genozidioak bere horretan jarraitzen duen bitartean. Informazioaren aria. 400 lagun bildu dira Orbaizetako lan Mikel Zabaltzaren hilketaren 40. urteurrena gogora ekartzeko. Gertatutakoa gogoratu eta eskertza eta salaketa hitzak izan dira nagusi eta aldarrikapen bat ere familiari eta herriari egia eta justizia zor zaiola oraindik. Gogoan izango duzu autobus gidaria zela Mikel Zabaltza eta bere lankide eta senideak Egiari Zor Fundazioarekin batera Euskal Herria zeharkatzen ari den oroimenaren bira antolatu dute. Orduko autobus baten bitartez, Orbaizetan izan da autobusa asteburuan eta zahar heldu gazte eta ume 400 pertsona inguru plazan zain eta pipirri taldeko dantzariek ere eman dute Zabaltza herrira eskutan zeramaten argazki bitartez. Ekitaldian parte hartu dutenen artean izan dira zehazki Jon Arretxek duela 10 urteko ekitaldian egin zuen hitzartzea. Debuseko gidariak ere bertan izan dira, duela 40 urteko egun haiek nolakoak izan ziren gogoratu du. Atxiloketaren goizetik gorpua atera zen arte, baita gidariak nola antolatu eta mobilizatu ziren, une hartan nola sortu zen autobusaren dinamika edota greba. Mikel Zabaltza gogoan herriekin emanaren izenean, Eneko Bilegasek hartu du hitza Mikel Zabaltzaren memoria bizirik mantendu duten pertsona guztiei eskerrak eman dizkie. Zenbaitek ez genuen gertatutakoa berez ezagutu. Beste batzuek bai, bizi izan zenuten. Eta garaian, Mikeli egindakoa urtez urte bergogoratzeko autua hartu zenuten. Zuei, guztiei eta ez daudenei guri eskerrona ematea dagokigu. Zuek mantendu duzu. Eta jarraian Mikel Zabaltzaren arrebaden Itziarrek eskerritzak izan ditu. Berezeki Inigo Iruñentzat Mikelen abokatu izan zen. Garai askan gogorrak ziren, garai hartan mehatxutean, artikulu kritikatzaileak, kastabombak, momentu zaietan berak iraun zuen. Instrukziorako bi etapa horietan, isil-isilean. Abokatuak berak ere hartu du hitza eta estatu impunitatea salatu du. 40 urte bezala, urte luze hauetan bezala hitza nagusia da impunitatea. Zigor gabetasuna. Baina impunitatea ez Intxaurrondoko guardia zibilen batzuena. Impunitatea estaduarena. Tortura estadu indarkeria da.
Eta Juan Carlos Borboiko estatu buru izendatu berritan, Koldo López de Gereñu izan zen Espainiar estatuaren lehenbiziko biktima. 1975ko abenduaren 2 hiltzen Guardia Zibilak metraiatuta. 1975ko abenduaren 2 diktadorearen heriotzaren oihartzuna entzuten zen oraindik. Espainiako egunkariek Frankoren alargun Carmen Poloren gutun batekin ireki zuten azala. Diruaren eta zerga zigiluaren erregetxeak zigiluen premiazko jaulkipena iragarri zuen Juan Carlos Lehengoa erregearen irudiarekin. General militarrek eta Guardia Zibilek hildakoaren enegarren omenaldia burutu zuten Kuelgamurosen. Eta 425 kilometro Beasaingo Matxinbenta auzoan, haren agentek tiroka geldiara zituzten 3 gazte Endrio baserrira afaltzera zihoazela. Guardia Zibilaren metraileta baten hotsa entzun zen. Gero isiltasuna eta agenteak kuartelera itzuli ziren. Ordu batzuk geroago Guardia Zibila bertzara itzuli zen eta Koldo López de Gereñu 18 urteko beasaindarraren gorpua aurkitu zuen. Juan Carlos Lehengoaren erregealdiko lehen biktima. Jose Maria Zurmendi eta Ricardo Lasaraikin zegoen López de Gereñu egun hartan. Zelatan zituzten Land Rover bat agertu zen Endrio inguruan ihes egiten alegindu eta agenteetako batek jaurtitako metraileta bolada batek lepoan harrapatu zuen López de Gereñu. 3 gazteek ez zeramaten armarik, ohar ofizialak aldiz faltsukeriak adirazi zituen, besteak beste tiro truke bat gertatu zela eta bertan López de Gereñu zauritu egin zela eta berehala eraman zutela laguntza zentro batera eta hilotz sartu zutela. 1975ko abenduaren 3 eta polimilitarrak Koldo López eta Gereñuren militantzia aldarrikatu zuen komunikatu batean. Horrela zioen, Juan Carlos boterera igo ondoren Euskadin egindako lehen krimena da eta Espainiako estatuan ezer aldatu ez den froga. Juan Carlosek jarraitautasuna adierazten du maila guztietan. Koldo López de Gereñu da gaur egun Juan Carlosen agindupean jarduten duten indar errepresiboen lehen biktima. Eta nabarmena izan zen, ez zela azkena izan. Informazioaren aria. Goizeko 8:14 bestelako kontuetan esango dugu kolektibo animalistek adingabentzako zezen ikuskizunen aurkako protesta burutu dutela Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan. EAJ eta PSek onartuko duten lege proposamenak adintxikikoek zezen ikuskizunetan parte hartzea arautuko du. Ostegunean hartuko du aintzat Gasteizko Legebiltzarrak Euskadiko kulture ondare inmaterial zabalaren barruan jartzen dituen ikuskizunen jarraipena bermatzeko araua. Talde animalisteko hartarazi dute onartuz gero lege horrek 30 urteko atzera pauso etikoa ekarriko lukeela eta era berean gogorarazi dute 30.000 pertsonak baino gehiagok lege horren aurkako jarrera agertu dutela change.org plataforman manifestu bat sinatuz eta mobilizazioak ideologia alderdikoietatik kanpo jarrera sozial zabala indartu nahi izan duela. Kolektiboek azpimarratu dute, evidentzia zientifikoak eta Lakuako gobernuari emandako txosten profesionalek ohartarazten dutela aurrak animalien aurkako indarkeriaren eraginpean jartzeak empatia murrizten duela, tratu txarrak normalizatzen dituela eta eragin negatiboa eragiten duela haien garapen emozionalean. Eta animaliarik gabeko San Andresak ospatu dituzte Ibar eta Azkoitian. Lizarra izan da salbuespena. Behien artean zabaldu den dermatosi nodular kutsakorra dela eta animaliari gabeko azokak egin dituzte Azkoitian Elizaren atarian eta Plaza Berrian dozenaka artisau eta nekazarik jarriz dituzte postuak. Eibarren berriz, ohi bezala Txaltxa Zelain eta Untzaga plazan banatu dituzte inguruetatik etorritako baserritarrak eta artisauak. Lizarran ere egun handia izan zen atzokoa, Lizarrako ferietako azken eguna zelako. Jai giroan erraldoi eta buru handiak atera ziren besteak beste, bezperan berriz azoka egin zuten animalia eta guzti hori bai. Debekua dela eta ez da zaldirik egon. Dermatosi nodular kutsagarriaren baitako neurriak moldatu ditu Eusko Jaurlaritzak eta bertan berak editu dira abeltzaintzako azokak egiteko debekua, baina animalien garraiorentzako neurriak bere horretan mantenduko dituzte urtarrilak 15 bitarte. Ekonomiari dagokionez esango dugu, Valentziaga Ontziolak salerosketa akordia sinatu duela Abu Dhabi Ports enpresa arabiarrarekin 11,2 milioi euroren truke. Enpresa batzordeak zurtzia sartu du iragarpen hau, baina enpleguari eta lan baldintzei eusten baldin bazaie ez dutela eragozpenik jarriko azaldu dute.
Akordioaren bitartez Abu Dhabi Ports enpresak hartzeko dun lehiaketan den ontziolaren zor guztiak hartu eta 59 lanpostuak bere horretan mantenduko ditu errelebo egoeran edo erretiro hartzeko adinean dauden 7 langileak izan ezik. Enpresa batzordeak operazioari buruzko informazio gehiago eta zuhurtzia eskatu du. Mikel Jauregi, Eusko Jaurlaritzako Industria Trantsizio Energiko eta Jasangarritasun sailburua pozik agertu da akordioarekin. Etorkizuneko plan bat aurkeztea enpresaren jarduera bermatzeko eta kalitatezko enpleguari eusteko. Eta Euskal Herriko Unibertsitateko sindikatuek lanuzteak eta elkarretaratzeak deitu dituzte inbertsio publiko handiagoa eskatuz. Elala, Besteilas eta CIT sindikatuek lanuzteak eta elkarretaratzeak gauzatu dituzte gaurtik ostegunera bitartean Leioan, Donostian, Gasteizen eta Bilbon. Lanuzteak 11-etatik 12-etara gauzatuko dituzte eta egunero ere elkarretaratzeak izango dira goizeko 11 eta 4 Azkenik esango dugu baita, Europako Parlamentuak gas likidotuaren gizarte ingurumen eta gobernantza irizpideak malgutzea erabaki duela, araudia moldatzeko Ameriketako Estatu Batuen eta Katarren eskaerari men egin diete. Moldaketarekin gas likidotua saltzen duten enpresek ez dute trantsizio klimatikorako planik egin behar. Honela enpresen negozio ereduak ez du zertan loturarik izan behar Pariseko akordioarekin. Europako Alderdi Popularraren proposamenak sozialdemokraten babesa jaso du, ez dadin akordiorik egon ultraeskuinarekin. Jorgen Warbon europarlamentari txostengileak Europako lehiakortasuna indartu dela berretsi du. The businesses are our friend in achieving a sustainable Europe. Begionez jaso dute moldaketa Ameriketako Estatu Batuetako Komertzio Ganbarak eta Katarreko Energia Ministeritzak. Gaur egun Arabiako herrialdeak esportatzen du Europak kontsumitzen duen gas likidotuaren 12% 2027ko urtarriletik aurrera iturri honek gora ekingo du Errusiako gasaren erosketa guztiz eteten denean. Informazioaren aria. Eta nazioarteari dagokenez esango dugu milaka pertsona bildu direla Madrilen PPek hauteskunde orokorrak eskatzeko protestan. Alberto Núñez Feijóok Espainiar Estatuko gobernuaren aurka egin duen 7. protesta izan dau, eta Isabel Díaz Ayusok etari buruz hitz egin du. Iraia Kanbra, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleak, 80.000 izan dira antolatzaileen esanetan eta 40.000 berriz gobernuaren ordezkaritzaren arabera. Efektibamente, mafia o demokrazia lelopean egin den elkarretaratzean parte hartu dutenek Espainiako banderak eraman dituzte. Ez peperenak, PPek siglari gabeko protesta izatea eskatu baitzuen. Gainera, dimisioa orain botere banaketa edo independentzia judiziala eskatzen zuten pankartak ikusi dira. Con todos ustedes, el presidente del Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. José Luis Ábalos espetxeratu izanak eragin du protesta, izan ere popularren arabera ez da gertaera isolatua. Sánchez sagar ustela baita. Amigos, no tienen decencia, no tienen verdad, no tienen proyectos, no tienen presupuestos, no tienen mayoría, ni en la calle ni en las cortes. Isabel Díaz Ayuso Madrilgo Erkidegoko presidenteak esan du eta Euskadiri eta Nafarroari egindako erasoa prestatzen ari dela. Ay, que me voy a enfadar un fin de semana. ETA está preparando su asalto al País Vasco y a Navarra, mientras sostiene a Pedro Sánchez. Que me digan que es mentira. Bala revuelta sindikatu fexistak ere antolatutako elkarretaratzean istiluak izan dira Madrileko Ferrezkalean. Bertan zen, Kake Minuesa kazetari faxista bertaratuen aldarrikapenekin bat egin du. No queremos que se suicide nadie. Oye, pasa. Eta Venezuelan berriz lurralde petrolio esportatzailean erakundearen babesa eskatu du, salatuz Ameriketako Estatu Batuek herrialdeko petrolio erreserbak bereganatu nahi dituela indar militarra baliatuz. Donald Trumpek Venezuelako aire eremua itxitzat jotzea erabaki ostean dator salaketago. Nicolás Madurok Venezuelako presidenteak bidaletako gutunean formalki salatu du Estatu Batuetako gobernuak Venezuelako petrolio erreserba zabalak bereganatu nahi dituela munduko handienak lurraldearen herriaren eta
herrialdeko erakundeen aurka indar militar hilgarria erabiliz. Ekintza militarrak Venezuelako petrolio ekoizpenaren egonkortasuna eta merkatu globala arrisku larrian jartzen dituela gaineratu du. Asteburuan Donald Trumpek jaurtitako mehatxuaren ondotik dator Venezuelaren erantzuna. Herrialdearekiko mehatxua areagotuz Venezuelako aire eremua erabat itxita dagoela ohartarazi zuen Trumpek asteburuan Karibean duen edapen militarrarekin eta lurreko esku hartze planekin bat eginda. Trumpek esandakoa esanda ere Venezuelako aireportu gehienek normaltasunez funtzionatzen jarraitzen dute. Aldaketa bakarra egonda programazioan Pegas Turistik Errusiako turismo operadoreak hegaldiak eten zituen igandean eta Kuban lehorre eratzera erabaki zuen. Eta aipatuko dugu baita ere, Hego Amerikatik, Honduraseko herritarrek tentsio giroa dutelarik, eman dutela beraien boza ezkerreko gobernuaren jarraipena eta eskuinaren itzulera posiblearen artean. Azken bloke honetako hautagaietako batek Donald Trumpen babesa jaso du eta Ameriketako Estatu Batuetako presidente ohiak hauteskundetan esku hartu izan asalatu dute. CNE hauteskunde batzordeko presidentearen Ana Paola Jolen hitzek arreta piztu dute armaderi eskatu dio konstituzioa letra metalez bete dezala. Gogorarazi du militarrek ez dutela deliberatzerik eta estatu nagusiko buruak emaitzen aktaren kopia eskatzea esku hartze larria dela nabarmendu du. 6,5 milioi hondurastar deitu dituzte botoa ematera presidente berriaz gain 128 diputatu eta 100 alkate aukeratzeko. Baina prozesuak polemika ugari izan ditu. CNE-ko kideen arteko ezadostasunak, TREP transmisio sistemaren inguruko kritikak eta alderdien arteko iruzur salaketa gurutzatuak. Lehiaren erdigunean libre alderdiaren hautagaia Richie Moncada eta aurrean bi eskuindar Salvador Nasraia eta Trumpen babesa jaso duen Nasri Asfura. Estatu Batuetako presidente ohiak Moncadaren aurkako mezua gogortu du eta Asfura lagun bakarra dela esan du herrialdeko politiketan zuzenean eraginez. Tenemos un porcentaje arriba, datos del CNE. En los datos de nosotros, de nuestro TREP, hay una diferencia aún más grande. Entonces le exigimos a Ana Paola Hall que salga y que cumpla. No sé qué está esperando. Salga y cumpla su deber. No tengamos a un país en espera, en ascuas, en tiniebla. Hágalo por el bien de la democracia. Y la ley así lo dice, 279 de la ley. Cúmplanlo. Gracias, Honduras. Aquí estamos para servirles y estamos firmes. Egun gutxi barru jakinaraziko dira lehen emaitza fidagarriak eta tentsio handia da Hondurasen etorkizuna norabide batean edo bestean joango den jakiteko. Eta Ukrainak eta Estatu Batuek dituzten negoziaketak espero baino konplexuak dira. Atzo, zehazki Floridan, bi delegazioak elkartu ziren eta Marco Rubio idazkari Estatu Batuarraren arabera bilera produktiboa izan zen, baina lan asko gelditzen dela aitortu du eta helburua Ukrainan etorkizun egonkor bat bermatzea da. We had a very good day today. I think we made a tremendous amount of progress. Even from the last time I spoke to you, and I apologize for keeping you waiting, but there was more work to be done. You know, we began almost 3 weeks ago with a foundational document. Estatu Batuetatik Rubioz gain Steve Witkoff eta Jared Kushner egon dira eta Ukrainatik Rustem Umerov buru izan da. Adri Jermak dimititu ostean ustelkeria kasu batean izendatua zelako. Iturri Ukrainarren arabera akordioaren bilaketa zaila da, batez ere lurraldei dagokienez. Estatu Batuak bitartekari soilik direla eta ez gatazkaren parte dela uste dutelako. Witkoff Moskura joango da aste honetan Vladimir Putini aurrerapenak aurkeztera. Bileraren ostean Rubiok aipatu du aurrerapen handiak egin dituzela eta gai honen inguruan izan duten egunik emankorrena izan dela. The goal was to take, what, 28 points or 26 points, depending on which version as it continued to evolve, and try to narrow the ones that were open items. And we have achieved that today in a very substantial way. Now, obviously, like any final agreement, they'll have to be agreed upon by the presidents. Negoziazio hauek gerra testu inguruan garatzen dira. Errusiak azpiegitura energetikoak erasotu ditu eta atzo Kiev eta beste eskualde batzuetan bombardaketa batean hildako bat eta 19 zauritu izan ziren. Aldi berean Zelenski presidente Ukrainarrak gero eta ahulago dago gobernuko ustelkeria eskandalu larri bat dela eta. Hoxek nazioarteko kontuak eskerrik asko Iraia. Zuei gero arte. Kirol aria naiz irratian. Kirol kontuetan aldiz, Realaren bolada onari amaiera eman dio Villarrealek, Remiroren ate aurrean erakutsitako eraginkortasunari esker.
Aiozek eta Moleirok aurretik jarri dute talde hori eta Realak markagailua orekatu du Soler eta Barrenetxearen golei esker, baina luzapena betetzea zela txuri-urdinei punturik gabe utzi diete 2 eta 3 amaitu da partida. Lander Martínez, egunon? Egunon Pelli eta egunon entzule, Villarrealek 5 jaurtiketa egin ditu esparru barrura eta 3 saretara, Reala ez da gutxiago izan eta irabazteko aukerak ere izan ditu huts eta bikoa irauli ondoren. Bitaldeak bola daunean iritsi dira norgehiagokara, Reala azken 15 puntutatik 11rekin eta Villarreal 4 garaipenekin jarraian. Realak 4 aldaketa egin ditu sadarreko 11koan Aritze Lustondo itzuli da gaur, 3. partida jokatu du elastiko txuri-urdinarekin eta Sergio Gomez ere berriz sartu da aurrealdean, Kubo eta Sadik izan dira berritasunak. Barrenetxea 2. zatirako bala gisa utzi du Sergiok. 87. minutuan iritsi da Ano eta Lerrarazi duen gola. Barrenetxearen faltarekin 2 eta 2 markagailuan, baina azken kolpea Villarrealek eman du berriz luzapena betetze hartzera. Moleirok baloia jaurti eta barrura bidali du partidako bere 2. gola eginez, 2 eta 3. Razinek kolpe gogorra eman dio Eibarri Santanderren 4 eta 8 galdu dute Armaginek eta jaitxiera postuetan geratu dira denboraldiko porrotik handiena eta azken 9 partida bakarra irabazi duen talde baten irudik kezkagarria. Partida hasi aurretik ere emaitza gaizki zetozkion Eibarri, Andorraren berdinketak eta Granadaren garaipenak jaitxieran sartu zuten eta behar zen erreakzioa ordea ez da agertu. 4 gol jaso dituzte eta sailkapeneko 3. atzeneraino erori dira, Zaragozarekiko 2 puntuko aldearekin. Klubetik zabaldu den mezua da San Josek printzipioz ez duela kargua kolokan, baina zaila da sinestea taldea bere egiten ari dela ikusita eta aurreko demoraldian Joseba Etxeberriak kargutik kendu zutela antzeko egoera batean. Orain gainera astea pilatu da, asteazkenean kopako partida Pontevedrean eta klubaren egoera ekonomikoa ez da teknikari aldaketa errazteko modukoa. Eibarrek borondatean dea jarri duzela jan, baina ez da nahikoa izan. Ez eraginkortasunik aurrean, ez senotasunik atzean. Gauza on bakarra, Mada jokalaria berriz ere itzuli dela ikustea Kartagenan belauna utzi eta 9 hilabetera. Eta beste albiste txar bat Euskal taldeentzat, Sansek ez du lortu Mendizortzatik punturik ateratzea eta Kazunarikitaren 64. minutuko kanporatzeak asko erraztu dio garaipena Birandesi. Atzeko lana handitu eta jokalari bat gutxiagorekin geratuta Jonan Sotegiren taldeak eutsi nahian jardun du, baina etxekoek 85. sartu duten golak erabaki du lehia. 1 eta huts. Partida 2 taldeak neurriak hartuta hasi da eta atxeden aldirako bidean erritmoa bizitu da. Sansek mehatxu egin du trantsizioetan Dani Diazen eskutik eta balda izan da arriskutsuena area kanpotik egindako jaurtiketa batean. 2. zatiko hasieran iritsi da Sanseren abagunerik onena. Martxalek baloiona jarri dio Mari Ezkurrenari eta haren jaurtiketa oso gertu joan da Zurtoinetik. Hortik aurrera Sanse atzean gotortu da, baina Mirandes erasoan sartu da indar guztiekin. Azkenean Barelak are hartzean jaso eta jaurtitako baloi batek 1 eta hutsekoa jarri du markagailuan. Eta pilotan, Altuna 3. eta Ezkurdiak erakustaldi bikaina eman dute gaur Eibarko astelenan. Eta 22 eta 14 menderatu dituzte Elordi eta Zabaleta. Gorriek hasieratik ezarri dute ritmoa, 6 eta 1 aurreratu dira Altunaren joko bizeri esker. Urdinek estrategia aldatu eta atzean kargatu da 9 berdintzea lortu duten arren, lehen atxeden aldiaren ostean Gorriek berriro hartu dute agintea eta markagailutik ihes egin dute. Binakako txapelketako favoritoetakoak direla berriro behieztatu dute Amezketarrak eta Arbizuarrak. Aurreko jardunaldian 22 eta 5 irabazi zieten Peio Etxeberria eta Rezustari eta San Andres egunean beste aurkari indartsu baten aurka 2. puntua eskuratu dute. Urdinek 8 eta 9 berdintzea lortu dute atzean pilota kargatuz, baina 10 eta 9 tanto luzea barkatu Gorrien aldero hori da, eta hortik aurrera partida aldapagora egin zaie Elordi eta Zabaletari. Lehen atxeden aldira 12 eta 10 iritsi dira Altuna eta Ezkurdia, eta handik 20 eta 11 alde eginda erabakita geratu da norgehiagoka. Jokinak kriston partidu dindu, erakustaldi handie, ni saiatu nahi zaliketa bekina launtzen eta 8 puntuki. Eta bestalde Abderramane Aferdik eta Irene Pelaiok irabazi dute Santurtzitik Bilbora lasterketaren 37. edizioa. 15,4 kilometroko belbedea egin dute 3.000 korrikalari inguruk euria protagonista izan duen goiz batean. Gizonezkoetan Aferdik ezarri du erritmoa lehen unetik eta Guggenheim Museoko helmugan 41 minutu eta 41 segundoko denborarekin sartu da. 23 segundora iritsi da 2. sailkatua, Kelvin Kipto keniarra eta 3. postua 48 segundura. Peter Kariuki osatu du podiumetik 3 segundura geratu da Javi Guerra 4. eta Dani Arce 7. izan da. Emakumezkoetan garaipena Irene Pelaiorentzat izan da, 45 urteko kantabriarrak sasoi bigaina erakusten jarraitzen du. Azken asteetan Bajo Pas, Donostia eta Gijongo erdi maratoiak irabazi ondoren gaur markak eman dio garaipena 50 minutu eta 28 segundu. Atzetik sailkatu dira Lidia Campo Burgalesa eta Odil Nintige burundiarra. Eskerrik asko Lander. Gero arte.
Eta Maialen Arzallus izan da Garaile Xilabaren lehenbiziko faseko azken saioan. Igande honetan jokatu da saioa ligin eta aretoa bete-betea izan da, zenbait lagunek ere zutik jarraitu behar izan dute emanaldia. Lan guztiak bukatuta, Maialen Arzallusek bildu ditu puntu gehien 357 puntu. Bigarren izan da, Irantzu Iduate Funosas, 329 punturekin, eta haien atzetik geratu dira Irati Alkantarilla Urdan Pileta, Bitor Tikoipe, Petxan Prebente Tikoipe, eta Beñat Larrori Tanto. Saio honekin amaitu da Xilabaren lehen fasea, eta Arzallusek bigarren fasera egingo du jauzi. Hurrengo larumatean, abenduaren 6an, Aierran kantatuko du fase horretako lehen saioan. Gogor hartu behar da aurreko emanaldietan beste 3 garaile izan direla, bidarten Mailean Etxoperena, Domintxainen Miren Artetxe eta Ainoan Ramuntxo Kristi. Bilotzori begiratu dut pena urpeiaz, bizilagun batek nigoizean bezala. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez, aloa bada nabarmentzeko jazueraren bat? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Pegi, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Ados, honetaz gain esango dugu baita ere gaur Bilbon gau honetan sutea izan dela, Zorrozan, eta honek ikarragarrizko lainoa ere eragindu Bilbo osoan zehar, sute honen ondorioz 4 pertsona ere desalojatu behar izan dituzte, eta Bilboko udalak jakinarazi duenez sua dagoeneko kontrolpean dago. Garaiko hiltegi zarrari eragin dio suteak, eta baita inguruan den haragi enpresa bati. Goizeko 4 aldera piztu da sute hau, esan dugun moduan, Garaiko hiltegia zegoen eremuan, Zorrozako Irlan, eta, dirudinez egoera egonkortua dago une honetan. Eta guraldiari dagokienez, freskotasuna nagusi Euskal Herrian, gradu 0 azpitik Gasteizen une honetan, 0 gradu Iruñean, gradu bakarra Donibane Garazin, 2 gradu Maulen, Baionan 3 gradu, Bilbon 4 gradu eta 5 gradu Donostian. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Astelen honetan eta abenduari hasiera emateko eguraldi egonkorra izango dugu. Goizean behe-lainoa agertuko da barnealdeko bailara desentetan, Kantauriar isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean. Kantauriar isurian ere hodei batzuk agertuko dira, baina goizean zehar eguzkiak behe-laino hau eta hodei hauek xurgatu egingo ditu eta giro ederra nagusituko da. Eta giro eder honek egunaren erdiko orduetan ere jarraipena izango du, erdi mailako eta goi mailako hodei batzuk ostartekin tartekatuko dira, baina eguraldia ederra izango da. Gauean mendebaldetik barrena hodei trinkoagoak sartuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Hego haizea nagusituko zaigu eta tarteka bizi joko du bolada zakar batzuekin, haizegunetan eta mendi inguruetan. Temperatura minimoak nabarmen behera egingo dute eta goiza oso hotza izango da. Minimoak 3-0petik eta 7 gradu bitartean errendituko dira, Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan izotz handi xamarra eginez. Maximoak aldiz gora egingo dute eta Kantauriar isurialdean oso balore atseginak neurtuko dira, bertan 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak. Ego isurialdean aldiz 11 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, altuenak aldiz kostaldean. Euskal Herrian zehar eramango gaitu paraje ederretan barrena, 56 sendazalentzat izeneko liburuak. Orrialdeotan zain ditugu itsasaldeko talaiarik ederrenak, oian sarriak, ibaiak eta intzirak, urjauziak eta padurak, mendiak eta itzarteak, gazteluak, ermitak eta megalitoak. Desnibelik gabeko ibilbide ez oso luzeak, Euskal Herriko eskualde guztietako bazterrak deskubritzeko. Sua argitaletxearen eskutik.
Aurtengo gabonetan ez dakizula zer oparitu? Eman buelta bat Euskal Herriko Artisautza azokatik. Denetarik aurkituko duzu bertan, eskuz eta mimoz egindakoak. Abenduaren 5etik 8ira, Durangoko Azoka plazan, goizeko 11etatik 2:00 eta arratsaldeko 4:00 8:30. Etorri eta erosi opari polit bat. Arbaso kantolatuta, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Euskotrenek jakinarazten du. Abenduaren 5etik 8ira, Durangoko Azoka. Eguneko eta gaueko tren zerbitzu bereziak eta autobusan ezka aparkalekuetatik. Informa zaitez ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Jaio zen oso dirudun baten, azkarik hasi zuen normaitatu behar den, nor den nor kanpoan, gurtu behar den jainkoa, nor bere gainekoa, eta naman diru zakroa. Eliza ez jarraitu, arren buruan ditu, 11 mandamentu, eta bestein beste ikur, argi dauka berak, premiatan aieran, etxetik alanera, eta lanetik etxera. Bueno, heldu zaigu analisi mailaren tenorea goizonetan ere, 2 minutu besterik ez goizeko 9:00 gutxi izan daitezen, eta gurekin daude Garbine Biorrun magistratu eta Ekina Torres Sagastegi kazetari eta filosofa. Egunon? Egunon Garbine. Egunon Ekine, egunon Peli. Egunon, aspaldikoak, azken aldietan egoi balategirekin utzi zaituzte, eta piperra egiten idi naiz. Zintzo portatu gara, baina faltan bota zaitu baita ere. Ze politxa. Horrela gustora ekiten dio batek astelenari. Aipatu beharra duguna ez da konturik xamurrena. Duela astebete Tolosan, Asunción Klinikaren subrogazioa aldarrikatu baitzuten bertako langilek eta Topa plataformako kidek, Ela eta Lab sindikatuekin batera. Manifestazioaren hasierako pankartak argi laburtu du deialdiaren helburua. Tolosaldeko osasungintza 100% publikoa zerbitzu guztiekin eta Asunción Klinikako langileen subrogazioarekin. Deitzaileek behin eta berriz eskatu dute Tolosaldearentzat 100% publikoa izango den eta zerbitzu guztiak izango dituen ospitalea, eta horretarako ezinbestekotzat dute Asunción Klinikako langileen subrogazioa. Langileek azken urteotan herritarrekin batera egindako bidea gogoratu nahi izan dute, eta hasieratik zehaztu zituzten 3 aldarrikapen nagusi horietatik bat bera ere ez dutela bermatu diote. Alberto Martínez, osasun sailburuaren eta enpresaren kontra jo dute Lab eta Ela sindikatuen deialdian. Sailburuak bai gainean hitzez jarri duten proposamenak soluzio partziala eta denboran mugatuta eskaintzen du, eta ez dugu ontzat ematen. Subrogazioa posible dela sinetsita, Donostiako onkologikoaren adibidea ekarri dute gogora Asuncióneko langileek Tolosako klinikan prozedura berdina aplikatzea eskatu dute. Ahoz egindako proposamen honetan atzera egin dezala eta onkologikoan egin den bidea hartzea eskatzen dugu. Protesta eta aldarrikapen honek ere nolako garapena izan duen jakin nahi dugu, eta horretarako gurean da Jorrin Bizalab sindikatuko kidea Asunción Klinikan. Egunon? Egunon, astea igaro da, herritarrekin batera kalean izan zinatela, orduz geroztik jaso duzue, erantzunik zuen aldarrikapenekiko? Printzipioz, lehengo larun baten bezala gaude, ez teu inungo alderritatik ezer berriri jaso, eta, oain arte bezala dauzkagun berri nagusik prentsa bitartez jaso zaiteu. Orain artean,
eta bereziki denbora tarte luzean, Asunción klinikako langileen subrogazioa aldarrikatzen duzue. Honekiko zer nolako posizioa dauka klinikak berak? Bueno, gu egia da, bildu izan du gehala klinikako zuzendaritzakin eta hola, eta, beraiek badakite gu ze bide damakigun, gu publifikazioan alde gaudela, eskatzen teon gure aldarrikapen nagusikin, 100% zerbitzu guztikin, eta gurekin, bertako langileekin, noski gure subrogazioa eskatuz. Orduan, inongo momentun ez zaizkigu, nik uste klinika honen alde da, aldea postu iteula, eta guk langileek bintzat bai. Horre, larunbateko mobilizazioan ere aipatu zen, hiru aldarrikapen dauzkazuela Osasun Sailarentzat eta Alberto Martínez sailburuentzat, zeintzuk dira hauek? Tolosaldeantzat, ospital publiko bat, 100% publikoa izaten, zerbitzu guztikin, beste ospital komarkal batzuk ematen dituen zerbitzu guztik bezalaxe, eta bertako langileekin Asunción klinikako plantilla mantenduz. Horre, berarekin izandako, Martinezekin izandako elkarrizketa hoietatikan zer ondorioztatu da, edo zer nolako proposamenak egin ditu sailburuak? Egia esan, sailburuakiko esan beharra daukaten gauzik nagusina hola da, bilera pilo bat eskatu izkieula, jakin genunetikan bere, prentsa bitartez, berrik eta jasotzen junginan einan, eskatu genizkion behin da berriz bilera pilo bat eta inoiz ez du erantzunik jaso. Eta, urrin etorri zanen Tolosa eta hola, korrika eta presaka bildu gintun, egia da ostiral eguardin abixatu zidela, astelenen goizeko 8 bildu nahizula gukin, prestatzeko denbora gutxikin da hola, baina, han elkartu ginen eta esan ziguna da, ospital bat eraikiko dutela, plan funtzionalik ez daukau, mai gainen, beraiek ez dakite, ez zerbitzu mota matea datuzten, Tolosa. Egia esan, ideia nahiko nahasikin etorri zala irutu zitzaigun, eta gero esan zigun, printzipioz, lehendabiziko deia, gutako izango zala Asunción klinikako langileentzat, sanitarioentzat printzipioz, eta, baina, argi gelditu zaigu, deia jaso behar bali madu jasoko genukena. Baina azkeren mai sektorial baten mente gelditzen da, ez sailburuk eta ez politikok ez dute erabakitzen gukin zer egin. Guri dei bat eman emango bali gute, hoi beti suposizio bat da, hemen hitzez daukau dakiguna, eta deitu bai, baina gure lanpostu mai sektorial baten, gero mai sektorialgo gehiengoak erabakiko luke baiezkoa, ala ezezkoa. Orduan, gure lanpostu geldituko liake hor alde batea edo bestea. Ez daukau bate garbi. Ez daukau. Gure, azkenen ikusten nahi da, gure etorkizuna politikon esku da, hola. Ez daukaulako ez plan funtzionalik, ez zenbat jende jungo litaken ospital berriota, ez ze zerbitzu emango liaken, eta ez. Eta, klaro, kontutan eukita guk ja 30 urtetik gora damakizkigula hemen Asunción klinikan zerbitzu publiko bat eskaintzen, ez dakit. Bentsat, ustet, garrantzitsua litzaketekela, bentsat, gure aniztasuna kontutan eukitzea. Eta horre Martínez sailburuari kontsulta egin zenioten subrogazioarekiko zer nolako ikuspuntua duen edo soilik mugatu zen mai sektoriala nabarmentzera? Esan genion, gure aldarrikapen nagusik zentzian, eta esate genion, ez genula ez da beharrik ikusten, Tolosan beste edifizio bat eraikitzeko, azkenen ladrilloa egon badao, eta beraiek eman edo esaten duten, eman nahi duten zerbitzuik emateko, edifizioa inda dau, in behar dana da igual, hasita dauden obra hauek bukatu, langile gehiago ekarri, buelta bat eman, medikuk ekarri, eta zerbitzu 100% publiko bat eta herritar guztientzat. Eta noski zerbitzu guztikin. Horra, adibez, zentzu horretan ere Tolosan aurreikusia dago, hor, suhiltzaileen alboan, osasun zentro berri bat sortzea, hau eraikiko balitz, Asunción klinikarekin zer gertatuko litzateke? Ez dugu ezer garbik esaten.
Esateizut, beraiek ez daukate plan funtzional bat, orduan, eraikiko balue edizioi ez dakigu zerekin eraikiko lueken. Guk bai ikuste deuna da, ez dala hospital komarkal bat izango. Osea, beste zea batzuk daukaten bezala, herri batzuk daukaten bezala, hospital komarkal bat bezala ez dator. Gehi ikuste dut dela, Donostitik luzatu nahi duen apendize txiki bat bezala, ez? Lista esperakentzeko, eta azkenen planteatzen dutena da Gipuzkoa guztientzako zerbait, ez Tolosaldeantzako. Osea, esaten nahi zaiguena da, Gipuzkoa guztientzako eraikiko duten edifizio puntero bat bezala, baina hospital komarkal bat bezala, ez. Horrein zuzen, bada beste elementua, Asunción klinikak duen egoera ekonomikoa, okerrez banago duela urte batzuk zorretaz hitz egiten zen, hartuko balitz osoki subrogatuko balitz bai langilekin eta baita ospitalerekin bera, noski horra akaso zailtasun handiena da Euskal Administrazioak aurre egin beharko liokela egun ospitaleak dauzkan zorroiei? Bai ez, hombre, Eusko Jaurlaritza egingo balitz kargu, osasun saila, klaro, zorreta guzti geldituko litzake. Baina, bueno, hori ja beraien arteko, ez dakit, betire ez dakit nik ez dut zenbakitaz asko ulertzen, baina garbi ikustetena da zorro ikentzea, edifizio berri bat altxatzea eta betetzea, baina merkego ateratzen dela. Adi, egongo gera, zer gertatzen ote den, Jurrein Biza, Lab Sindikatuko kidea Asunción Klinikan, mila eskargo izonetan gurean izategatik. Aurrera egingo du eta Garbine, zuzenean zuri galdetu beharra dizu, Tolosadarra zarelako. Nola ikusten duzu afera hau, barkatu, jakin edu nola ikusten duzun afera hau, ez da epe laburreko kontu hau eta urte luzetan luzatu den gatazka da ere bai, ikusten duzu, subrogazioa gauzatuko denik, Garbine? Ez dakit zer gertatuko den, ez dakit hori horrelakorik asmatzen, ez da. Dakidana da, luzetik datorren kontua dela, alde batetik betidanikan, ni txikian nintzela eraikizan klinika hori, klinika guztiz pribatua, eta, arlo batzutan oso eztabaidagarria izan dena, eta gero urte luzeetan ere Eusko Jaurlaritzaren kontzertazioa izan duena. Azkenean izan da azken nolabait ospital komarkal pribatua, ez da zerbitzua egia da, zerbitzu eman diona Osakidetzari kontzertazio horren bitartez. Egia da baita ere horren aurka Tolosan eratu zela topa mugimendua, topa elkartea, ospital publiko baten alde. Erabat berri baten alde. Eta hori da, azkenean, zera negoziazio eta elkarrizketa luzeak eta gero, Eusko Jaurlaritzak erabaki duena. Ospital guztiz berria, bai egitura fisikoaz, bai egitura administratiboaz, ezta? Eta orain ja, horren tramitazioa hasita dago, baita ere Tolosako udalean, hirigintzan aldetik eta. Eta egia da gero, topa mugimendu horrek, nire iritziz behintzat, hori aldatzen joan dela bere jarrera Asunción klinikarekiko. Eta orain eskatzen ari da, sindikatuko markatu ordezkari horrek adierazi diguna, ezta? Hau da, hospital aprobetxatzea, nolabait, horrela da, aprobetxatzea dagoen egitura, fisikoa ere bai, hau da, eraikina ere bai, egiteko hospital publiko berria. Nik ez dakit hori horrela dan, nik uste dut printzipioz jarraitu dezaketela bilak, hospital publikoa eta baita ere hospitalo klinika, Asunción klinika pribatua. Asunción klinika pribatua guztiz pribatua da, negozio pribatua izan da betidanikan, naiz eta gero diru publikokin sostengatuta izan kontzertuaren bitartez eta zerbitzu publiko hori emateko, eta subrogazioaz nik ez dakit. Nik uste dut oso komplikatuak izaten direla, nik ulertzen dut hain langileek esatea beraiek noski subrogatuak izan nahi dutela, hain zuzen ere denok nahi dugulako, edo jende gehienak nahi duelako administrazio publiko baten lana egitea,
baino, bueno, ikusi behar da, baita ere, bueno, beti gertatzen da gauza bera subrogazioekin, nik ez dakite onkologikoarekin zer gertatu dan, zein izan da prozesua, baino desberdina dela esango nuke, onkologikoa desagertu da eta gertatu da, bueno, sortu da ente edo izaki publiko bat, eta hemen desberdina izango litzateke printzipioz, eta, bueno, nik ez dakit nola bukatuko doan, dakidana da, guztiz pribatua izan dela hasiera-hasieratik, izaki pribatuak diren moduan, pribatuki kudeatu da, ospitala pribatuki kudeatu da baita ere langileen kontratazioa eta abar, eta nik uste dut hori ere, horrek ere bere garrantzia beharko lukela izan. Bide luzea du Asunción klinikak, ekin ez dakitzuk ezagutzen duzun kasu edo? Aipatzeko probestuko dut, belauntzan jaioa izan da, ez, gertutasunagatik Tolosaldea eta adunan hasi. Egia da, 10 urte ingururekin honezkero egialdera etorri ginela, edo zein kasutan gogoan ditut pixka bat haurtzaroko oroitzapenak ere, ez, nolako harremana genuen, zentro ezberdinekin. Egia da Tolosara gutxi jo genuela, bai ordea, adibidez Bilagonako osasunetxera, eta edo zein kasutan nik uste dut Tolosar bezala, Garbinek nahiko ondo planteatu duela, eta pixka bat, ez, eskema uste dute hor gehitzeko gutxi daukadala, nire aldetik aipatzearren. Uste dut Tolosakoa oso adibide interesgarria dela, osasun sailak zerbitzua nola planteatzen duen, ezta? Eta deigarria egiten zait, zenolako tirabira behar izan den, esate baterako Tolosalde osorako zerbitzu eskaini beharko luken zentro baten, bai izaera publiko-pribatuari dagokionean, bai azpiegiturari berari dagokionean, ez? Aipatu da onkologikoa bera, ni onkologiko ondoan bizi izan naiz, zaharra, eta ondorenean ikusi dugu ere, ez bakarrik egitura juridikoari dagokionean zenolako aldaketa edo aldaketa izan duen, baizik eta Donostia ospitalea edo Gipuzkoa eraikinaren ondoan ere zenolako garapena izan duen onkologikoaren azpiegiturak, inguru osoa gainera luxuzko etxe bizitzekin josi dute, eta onkologiko hori ere mugatuta geratuko da, baten bateko oso ideia una izan zuelako, azpiegitura guzti hori etorkizuneko osasun azpiegituretarako baliatu beharrean, orain luxuzko etxe bizitzez inguratuta, eta edonork bertaratu zareten guztiok badakizue, aparkalekua bera ere zen nola dagoen hain estu, ezta? Bigarren bat atera dute, baina ez da gehiagorik egiteko aukerarik izango. Zer esan nahi dut guzti honekin? Uste dute osasun zerbitzuen inguruan azken hamarkadetan izandako garapenak kezkarako aukerak zoritxarrez ematen dizkigula, eta Asunzionen adibidea horretan ere laborategi interesgarria izaten ari dela. Zaila zait pentsatzen nolatan ez dagoen azpiegitura orekatu bat, lurralde kohesioa bermatuko duena, osasun zerbitzuak bai larrialdi mailan, bai onkologia zerbitzu mailan, edo kronifikatutako gaitzei segimendua emateko, berdintzait izan dialisiak, edota bestelako bizi lehentasunak, ez? Eta zer esanik ez, emakumeon osasunari lotutako kontuak, ze jakineko nuke, Tolosaldean esate baterako, ginekologia ezakit arloari dagokionean, ekografiak non egiten diren, eta erantzuna izango da, bagian Asunzionen urgentziazkoak izango dira, edo konsulta berezietan, baina oroar Tolosaldeko emakumei etzaiela osakidetzatik ekografiarik egingo. Baina goza bera gertatuko da Donostialdekoekin. Honekin eta gehiago luzatu gabe, uste dut eskubidezko kontuak direla, zergadunei dagozken oinarrezko eskubideak direla, eta kosta egiten zait pentsatzea, nola ez aurrez privatizatutakoak, baizik eta pribatutik nola joden azken hamarkadetan, eta iritsi puntu batera nun hiritarrak halako ezin egonean bizi arazi dituen. Eta uste dut hor, osasun saila dela arduraduna, prozesu hainbat egon daitezke, baina uste dut hor baten batek hau luzatu izanaren ardura eduki baduela, eta etzai justu iruditzen. Eta subrogazioaren aldarrikapena nola ikusten zuekin? Gai konplexuak iruditzen zaizkit. A priori, ondo iruditzen zait. Zergatik ez. Nik uste dut horre langileen eskubideak ere, azken batean ere, bermatu egin behar direla. Orain, horrez dakit zer pasa den, ez naiz egon negoziak eta horietan, ez nago sukalde horretan, eta baten batek azalpen emango du, baina ez dakit ez ote den soka teinkatu izanaren ondorio,
eta hori ez litzaidake batera dotorea irudituko, ez? Akaso, afera horren elementurik komplexuena izan daitekena da, horre dakigunagatikan beste klinika bat eraikitzen baldin bada, beste ospitale bat eraikitzen baldin bada, hor langileak beharko direla, eta akaso langileak subrogatzen baldin badira, agian zer gertatuko den beste klinikarekin, langileen banaketa egongote den, denak eramango lituzketen, aldarrikatzen dituzten 350 plaza horiek egongo ote diren, edo ezaki pixkat, Garbine, akaso langileen aldetikan gatazkaren, edo ez jakintasun hori da komplexuena? Bai, noski, alde batetik, esan dezu, eraikitzen bada, eraikin berria, nik uste dut. Bai, hori nahiko argi dago, bai. Hori da, orain arte behintzat, esan nahi dut argitzeko jende, entzuleentzat, ez da? Printzipioz behintzat, gauzak asko aldatzen ezpadira behintzat, eraikiko da. Eta egingo da ospital publiko guztiz berria. Eta horregatikan, hor sortzen da, sortzen dira baita ere, arazo gehiago subrogazioarentzat. Zen eta juridikoki, osasun sailak, hau da, Eusko Jaurlaritzak hartuko balu bere gain erabat orain arte dagoen, martxan dagoen Asunción klinika gauzak desberdinak izango lirateke. Baina erabat berria egiten dan egitura berri bat, fisikoki eta baita ere administratibo eta guzti eta zerbitzu aldetik, orduan juridikoki printzipioz ez dago zergatikan subrogazio hori onartu behar. Esaten dut juridikoki, gero beste gauza bat da hori negoziatzen da, o politikoki zer gertatzen den, eta hemen beti bezala pensatu behar dugu interes desberdinak daudela, baita ere herritarren artean, hau ez da bakarrikan herritar batzuk edo langile batzuk eta beste aldean administrazio bat, hemen daude baita ere beste langile batzuk, beste gazte batzuk, ikasten ari direnak, formatzen ari direnak, eta behar bada, ona Tolosara edo beste baita joan nahiko dutenak, ezta? Eta beste batzuk daude barruan, entitate pribatu batean, eta berriz ere hori azpimarratuko dut, sartu direnak era pribatu batean, bateren noski oposiziorik edo lehiaketarik eta ezer gabe, eta hor baita ere sortzen da gatazka bat beste langile batzukin, langile publikokin, beste tokitan daudenak edo ikasten edo formatzen edo oposizio prestatzen ari direnen artean. Kuestioa, nik uste dute Eusko Jaurlaritza serio dijoala eraikina eraikitzeko, hau zan Tolosan eskatzen zana eta topa mugimenduak eskatzen zuena, hau eskatzen zan, eta nik ez dakit pensatzen zan edo eltzala hori lortuko, baina behin lortuzkeo nik uste dut orain serio hartu behar dela, eta horrekin aurrera egin, nik uste dut ona izango dela, eta ez dakidana, Asunción klinika printzipioz ez da desagertzen, baldin eta daukaten jabeek, ez badute isten edo ez badute besterik erabakitzen, baina klinikaren martxak eta klinikaren izaerak ez da aldatuko, existentzia ez da aldatuko ospital publiko berria egiteagatik, beraz, ikusteko dago. Minutua besterik ez zaigu gelditzen goizeko 9 izan daitezen, eten txiki bat ingo dugu. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegindut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Informazioaren aria, Naiz irratia. Goizeko 9 ongi etorri Naiz irratira entzule. Sute izan da Bilbon Zorrozako hiltegi zarrean Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Zalo badiola egunon.
Egunon Pegia eta egunon entzuleok, sua gaueko goizaldeko 3 aldera hasi da Bilboko Marino Artxer kalean. Kanpotik garrak kontrolpean hartzea lortu badut ere, suhiltzaileek lanean jarraitzen dute ingurua hozteko, eguna argitu arte egon dira zain barrura sartu ahal izateko. Bilboko udaleko iturriek baieztatu dutenez, gaua hiltegi zaharrean igarotzen ari ziren 4 pertsona atera behar izan dituzte. Dena den, ez da inor zauritu. Sua zerk eragin duen argitu gabe dago oraindik. Eta egunaren nondik norakoak ezagutzeko ere, gurekin da Itxaso Leon, egunon. Egunon Peia, egunon entzuleok, astelen honetan abiatuko dituzte sindikatuek EHUren azpifinantzazioa salatzeko lanuzteak, Leioako kampusetik hasita datozen egunetan gehiago etorriko dira. Hezkuntza gaiekin jarraitzeko Bizipoz elkarteak proposamen bat aurkeztuko dio lakuari, bestalde Imanol Pradares Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria François Bauch Europa Barneko Garraio Sareko Korridore Atlantikoko koordinatzaile europarrarekin bilduko da Bordelen, Alain Rousset Akitania Berria eskualdeko presidentearekin batera. Bilbon Podemos Euskadiko antolakuntza idazkari Letizia Jimenezek laster izango duten kongresu politikoaren berri emango du. Hiri berean Bilboko talde antimilitaristak antolatuta hainbat ekintzaile palestinarrek hitzaldia emango dute, eta bestalde hau ere Bizkaiko hiriburuan pentsiodunek manifestazioa egingo dute Aldirietako C3 linearen sarbide arazoak direlata. Donostian topoaren lanak jarraituko ditugu EASO geltokian, eta Iruñan Nafarroako parlamentuak domina eskainiko die Palestinar herriari eta laguntza eman dioten erakundei. Valentziaga ontziolaren salerosketaren gaiarekin adibiliko gara ekonomia arloan, kiroletan Winter Series dugu itzordu nagusia gaur, eta amaitzeko kulturgaietan Korrontziren Gora musika diskoaren aurkezpena. Ba, kontu guzti hauekin adituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoaren bat. Goizero bezala ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Ados, eguraldiari dagokionez esango dugu temperatura freskoak dauzkagula astelen goiz honetan, baina hori bai, eguna eguzkitsua izango dela aurre ikusten dugu. Une honetan, gradu bakarra 0 azpitik Gasteizen, 0 gradu Iruñean, 3 gradu Donibane Garazi edota Maulen, 4 gradu Baiona eta Bilbon, eta 5 gradu Donostian. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Astelen honetan eta abenduari hasiera emateko eguraldi egonkorra izango dugu. Goizean behelaino agertuko da barnealdeko bailara desentetan, Kantauriar Isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean. Kantauriar Isurian ere hodei batzuk agertuko dira, baina goizean zehar eguzkiak behelaino hau eta hodei hauek xurgatu egingo ditu eta giro ederra nagusituko da. Eta giro eder honek egunaren erdiko orduetan ere jarraipena izango du, erdi mailako eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldia ederra izango da. Gauean mendebaldetik barrena hodei trinkoagoak sartuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Hego-haizea nagusituko zaigu eta tarteka bizi joko du bolada zakar batzuekin, haizegunetan eta mendi inguruetan. Temperatura minimoak nabarmen behera egingo dute eta goiza oso hotza izango da. Minimoak 3-0petik eta 7 gradu bitartean errendituko dira, barkatu. Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan izotz handi xamarra eginez. Maximoek aldiz gora egingo dute eta Kantauriar Isurialdean oso balore atseginak neurtuko dira. Bertan 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak. Ego Isurialdean aldiz 11 eta 14 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz. Altuenak aldiz kostaldean. Peti, 25 urte zuzenean. Etxeko uzta bere bandarekin azken 25 urteetako ibilbidea zuzeneko grabaketa hauetan islatu nahi izan du. Ospakizun elektrikoa eta indartsua, Petiren ibilbideko kantu rockeroenak zuzenean. 2 LP eta CD formatuetan. Peti eta etxeko uzta, elkarren eskutik. Bizitza urratsez urrats marrazten den ibilbidea da, eta urrats bakoitzak honaino ekarri gaitu. Gaur, une batez, erritmoa jaitsi dugu. Egindako bidea miresteko. Axola duena ez baita etorkizuna bakarrik, bizitakoa da. 60 urte elkarrekin ibiltzen, eta oraindik egiteko duguna. Durangoko azoka, kulturaren jaialdia, abenduaren 5-tik 8. Maria Pages konpainia, Arriaga antzokira itzuli da.
Paraíso de los Negros obrarekin. Koreografia flamenko honek zoriontasunaren bilaketa, gatazkak edo gizateriaren izaera asimetrikoa bezalako gaiak jorratzen ditu. Maria Pagés, Beltzen Paradisua. Abenduak 6 eta 7 Arriaga Antzokian. Eskuratu zure sarrerak leihatilan edo Arriaga Antzokiaren webgunean. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:07 ongi etorri berriro ere, naiz irratiko analisi mailetara gaurkoan Garbine Birrunetekin etorre Sagastirekin eta pasaden asteko edo ostiraleko eta larunbat arteko albiste esanguratsuena izan dena aipatuko dugu ondorengo minutuetan. Alemaniaren barkamenaren alboan Espainiar Estatuaren ordezkariak isiltasuna ez baitzuen eskaini ostiralean Gernikako zailoko hilerrian bertan Alemaniako presidenteak Frank-Walter Steinmeierrek Konderlegioaren biktimei omenaldia eintzien eta antzen Felipe Borboikoak ez zuen inongo adierazpenik egin eta gertakaria jasan zutenek eta beste hainbateragilek ere honen aurrean erreakzionatu dute. Frank-Walter Steinmeier izan zen ostiraleko protagonistetako bat. Barkamena eskatu baitzuen Alemania naziak 1937an Gernikan egindako sarraskiagatik. Bere ondoan Felipe Borboikoa zegoen. Sarraskia gauzatu zutenen aliatuen oinordekoa, frankismoaren oinordekoa. Ordu batetan egin zuten omenaldiaren ekitaldi nagusia Gernikako hilerrian. Steinmeierrek lore sorta jarri zuen Alemaniako bandera zuen zinta batekin. Bien bitartean Borboikoa metro batzuk atzerago geratu zen inongo keinurik egin gabe. Lehenaldia izan da eta Alemaniako presidente bat Gernikara etorri dena modu zuzenean barkamena eskatu eta dolumina eskaintzera. Steinmeierren esanetan sarraskiaren erantzuleak naziak ziren bai, baina Alemaniaren izenean egin zuten bombardaketa. Wir bekennen uns dazu und wir fühlen die Verpflichtung, heute für Frieden, Demokratie und gegen Gewalt einzutreten. Presidente Alemaniarrak arduraz jokatu duen bitartean erregimen frankistaren oinordekoa den Felipe Borboikoak ez du inongo keinurik izan sarraskitik bizirik atera ziren pertsonekin eta ez da haien ondorengoekin ere. Ostegun gauean eta ostiralean mobilizazioak egon ziren Espainiaren erantzukizuna salatzeko. Eta ostegun arratsaldean Ernaik egin zuen mobilizazioa, ostiralean GKS-ek biek erregearen presentzia salatuz. Bestalde alderdi politikoen barruan EH Bilduk kontzentrazioa egin zuen Merkurio plazan, memoria eta antifasismoa Euskal Errepublika lelopean Oskar Matute, EH Bilduko parlamentariak Alemaniar presidentearen keinua eskertu eta sarraskiaren erantzulen oinordekoak seinalatu zituen.
Hoy es un día significativo para la villa de Guernica y para toda Euskal Herria. Euskal Herria Bildu ha querido estar aquí una vez más para reivindicar el antifascismo y una memoria completa. El franquismo y Franco, que incluso después de muerto dejó todo atado. EAJak ekitaldean parte hartu arruen kritiko izan zen Felipe Borboikoaren presentziaz eta jarreraz. Aitor Esteban, Euskadi Burubatzarreko burua. Ez da txakia ezatea, ez teko zerikusirik frankismoaz, ez estadu burua da, eta Alemaniak egin dagoen lez, erregeak nik uste dut egin behar leukela. Hasiko era balorazio orokor batekin, jakin nahi dut, ea nola ikusten duzuen ostiral honetan jaso zena, Garbine, zurekin hasiko era. Bueno, nahi ekitaldia iruditu zitzaidan, beharrezkoa, guztiz beharrezkoa, historiarekin zorrak, hainbat zor behintzat edo zorraren bat kitatzeko, eta biktimen eta haien oinordekoak eta lagunak eta senitartekok eta nolabait haien dolua eta mina eta arintzeko alde batetik. Bestetik, politikoki iruditu zitzaidan oso esanguratsua Alemaniak barkamena eskatzea, Alemaniako estatuak, bere presidentea Steinmeierrek, barkamena eskatzea eta batez ere bere gain hartzea erantzukizuna, ezta? Hain zuzen ere, zergatik, esan zuen moduan, Alemaniako estatuak egin zuen, Alemaniako estatuak eta orduan kakotxo guztikin, baino zilegi izan nahizta hirugarren reitxekoa izan, Legion Kondor bidali zuena Alemaniako gobernuak bidali zuen. Beraz, Alemaniako estatuak zeukan, badauka erantzukizuna. Gauza bera egin du judutarrekin eta holokaustoarekin gertatu den zenarekin, ezta? Gauza da, hori, eta hori da nik zalantzak dauzkat, ez dakit nola erantzun. Badakit errezena dela esatea, Espainiako estatuak ere barkamena eskatu behar du, eta erregeak bere gain hartu behar du, erantzukizun hori, nik ez dakit. Espainian gertatu izan zena hain zuzen ere, Legion Kondor eta Italiako aviazio legionarioak, hau da, Gernika eta aurretikan Durango bombatu eta geroztik beste Espainiako hainbat herri eta hiri bombatu zituztenak izan ziren Frankoren, hau da, matxinatuen, indar militar matxinatuei laguntza emateko. Eta hain zuzen ere, Espainiako Bigarren Errepublikaren gobernu zilegiaren aurka. Ez zan bakarrik izan Euskadi, Euskal Herria edoren aurka, baita ere noski izan zan Espainiako estatuaren aurka. Eta momentu hartan zilegia zan Bigarren Errepublikaren erregimenaren aurka. Eta Errepublikak berak enkargatu zion adibidez Picassori horrelako 10 pintura egitea, ezta? Bueno, hori ja anekdota bat da, baino eta gaurko estatua esan aldaiteke, gaurko estatua zuzenean oinordekoa dena, frankismoaren diktaduturaren oinordekoa dela, hor dago gakoa, ezta? Nik uste dut hor badaudela iritziak, teoriak eta guzti norberak pensatu nahi duena, baina nik uste dut estatu espainolak bera izan zela galtzaile gerra hartan, matxinada hartan, estatu espainiarraren aurka egintzan Gernikakoa, Durangokoa, Bartzenolakoa, Granolleskoa, Valentziako eta bar, eta beraz nik ez dakit barkamena eskatu behar dan edo ez, edo hitzoiek erabili behar diran edo ez. Egin daitezke keinuak zalantzarik gabe, eta baino ez dakit egitan, ez dakit esaten, ez daukat nik erantzunik. Eta esaten, hitz egiten dutenak, adibidez, lehendakarik berak, ez da, hitz egin du horretaz, Esteban EAJaren presidenteak eta Matutek, adibidez, garbi esan dute hori aurrela egin behar dela, baina nik uste dut nabartura batzuk egin beharko liratekela. Ekine, gero, sakonduko dugu horretan Espainiaren rolan, eta entzungo dugu ere, eneko anduezaren adierazpen esanguratsu batzuk, baina lehenbizi galdetuko dizut, jasoera orokorra, Alemaniako presidentearen presentzia nola ikusi zen?
Alemanian, naiz eta Palestinarekin duten jarrera ulerkaitza izan, edo haien ulergarria da eta alik eta kezkagarriago ze akaso bigarren mailako hiritartzat jotzen dira, ezta? Horrek ere puntu xenofobo handi ere izan dezake. Edozein kasutan, deigarria da, Alemaniak ofizialki akaso berandutxo izan daiteke? Ez dakit. Keinu hau izatea deigarria zait, eta aintzat hartzekoa noski. Edozein kasutan, Borboien ordezkaria bertan izateak badu esangura baina gehiago, ez? Espainiar estatuan datua begiratzen ari nintzen. 50 kilometroro hobi komun bat dago, ezta? Horrek esan nahi du oraindik ere hobi komunetan daudela milaka desagertu. Memoriarik eta ez da egin, Alderdi Sozialistak errua handia dauka guzti horrekin, eta zegoeratan gaude, mende pasa ez denean, fasismoa arro daukagula. Atzoitarekin komentatzen, egia da, ez duela segitu Real Madrilen partidarik azken aldean, baina azken fitxaketa bat tarteko Franco omen da, ezta? Eta nola isekaz ez posik, ez? Franco. Zer esan nahi duen horrek, ze giro dagoen, eta ze nola teinkatzen ari diren berriz ere. Orduan, Gernikan, Alemaniak ordezkaritza, Espainiar monarkia eta beraz frankismoaren ondorengotza zuzena, eta horri lotuta Euskal Alderdien adierazpen ezberdinak, ezta? Aitor Estebani entzuten genion, EH Bilduri egotziz, justu egun hauetan ez, baina azararen 20arekin lotuta bai, bereiek direla hemen antifasistak, armarik erabili ez duten antifasistak, oso deigarri egin zitzaidan adierazpen hori aintzat hartuta, altxamendu fasista baten aurrean Euskal Herrian arma gutxirekin, baina altzuena egin zuela, ikusita Garbinek aipatu duen bezalaxe, Andaluzian, Extremaduran, genozidio bat gauzatu zutela, Madril erori aurretik, Euskal Herria zere itzen genezake, Valentzia, Katalunia, esan nahi dut, guzti hori hor dagoela, konpontzeke dagoela, hobi komunak non nahi daudela, oraindik ere ikastetxeetan ez dela memoria historikoa behar bezala landu, desmemoria arazo handi bat dugula, eta era berean zenbaitzuk frankismoaren gorazarren nola egiten duten berriz ere. Eta hor, zinemaldian aurrekoan aipatu nahi nizuen ikusi genuen gainera gurasoekin joan nintzen, Spanish Earth, YouTubeen duzue. Eta ikusten da bertan Orson Welles, Hemingway bera, Hemingwayren ofa hotxarekin inkluso, Madril erori aurretik, nola Spanish Republican armitzat aurkezten dena, hau da, errepublika defendatzera atera den armada, jatorrizkoa gehi ahal izan duten zibil guztiak, nola egiten dioten, saiatzen diren aurre egiten, altxatutako fasistei, ezta, errebelde deritzoten fasista guztiei. Gomendatzen dizuet, ikus daitekelako Madrilgo garai hartako eguneroko bizimodua, nola saiatzen diren horri eusten, eta behin guztia erorita zer etorri zen, ez? Uste dute, Gernikakoa oso esanguratxoa dela zentzu horretan, Alemaniak bere ibilbidea egin du, Europan ustez estatu demokratikoek gutxien sistema parlamentarioetan oinarritutako errepublika ezberdinak daudela, eta Espainian ez dugula hori. Errepublika ere etxi zuten, eta borboitarrak ditugu oraindik ere agintean, ez? Hildo horretatikan, eneko handueza PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusiak aldarrikatu zuen Espainiar gobernuak ez zuela zertan barkamena eskatu behar eta kokatu zuen gaur egungo gobernu garaikidea bigarren errepublikako gobernuaren ondorengo. Entzungo ditugu adierazpen horiek. Entiendo que un gobierno que es legítimo heredero de aquel gobierno que en 1936 sufrió el golpe militar, ese mismo gobierno que en 1937 sufrió el bombardeo de Guernica, no tiene ningún sentido que pida perdón absolutamente a nadie. Es decir, en aquel gobierno incluso no solo había representantes del Partido Socialista Obrero Español, también incluso del Partido Nacionalista Vasco. Estaba Manuel de Irujo, que era ministro sin cartera. Yo creo que nosotros, en ese caso, no somos responsables, sino víctimas de aquel bombardeo y de aquel golpe militar. Por tanto, nosotros no tenemos que pedir perdón absolutamente por nada. En todo caso, tendrán que pedir perdón los herederos de aquel franquismo, de aquel golpe militar. Hortzen adierazpena eta gainera propioki esaten du kolpe militar horren ondorengoak, eta klaro, hemen
sortzen den kontraesana edo zalantzargiena da, horre ondorengotza hori, bigarren errepublikatik ikusten baldin bada ondorengotza hori, ze zentzu dauka Felipe Seigarrenak, nik uste dut hori dela, agian zalantzan dienetako bat, edo zentzu komunak eskatzen duena da kaso hautatu behar dela, edo Felipe edo Errepublika, ez da? Hori dago niretzat, barkatu. Segi, Garmine, segi. Ez, nik hori guztiz garbi daukat, noski, konstituzioa nola egintza, nola sortu zen erregimen berria eta denok dakigu, hain zuzen ere, zuk planteatzezun galdera hori da, hain zuzen ere, egin nahi izan ez dena, ez da, beste galdera batzuk egin zitezkeen, baina nik uste dut hori dela gakoa, hori dagoela muinean, baina baita ere esan beharra dago, indar politiko guztiek onartu dutela erregimen berria, sistema berria, eta denek onartu dute. Denek, guztiek parte hartzen dute egitura Espainiako oraingo egitura politikoan, beren erakunde politiko guztietan, eta nik uste dut hori egia da, niretzat zor historikoa da, baina ez bakarrik historikoa, baina batez ere etorkizunerako, nik uste dut eskubidea daukala estatu jefea, estatu burua izatea hautatua, nik uste dut zuzen ere monarkia bera konstituzioaren aurkakoa dela, ez da, konstituzioak denon berdintasuna adierazten aitortzen duelako, eta konstituzioak berak aipatzen duelako baita ere denon eskubidea, herritar guztion eskubidea, edozein kargu publikorako, kargo publiko lortzeko, beraz baita ere, estatu burua horrela hautatu beharko litzateke. Baina justu hain zuzen ere horregontzan nik uste dut transizioaren gakoa, edo hori izan zan behintzat gako nagusietariko bat. Eta ezakita, ikaragarri deitu dit arreta esan duzun hori, edozein herritar izan ditekela edozein kargurako, hor badago nahiko balitz eta berbesteko jakintza eta denbora izan da alkoholitzateke hor prozesu judizial bat hasi? Hori argitzeko? Bueno, hain zuzeneko, dut ustez, eta konstituzioak berak gero egiten du salbuespena, egiten duena, ez da, egiten duena egiten du baita ere, estatu burua izateko, zer lehentasuna emate zaion gizonari emakumeari baino, ez da, beraz, konstituzioak berak dauzka kontraesan horiek, bi horiek, ez da, baino tira, nik esan dut hori nola baita adierazteko, nik ere bai, zuek ere bai, denok daukagula, horrela nahi izan ezkio Espainiako estatu buru izateko eskubidea, baino zoritxarrez ez da posible hori gaur egun horrela nahi izan etzalako, eta hori izan zen transizioaren muina eta akordioak lortzeko segurenik zera oinarria, baina tira, bai, niretzat absurdoa da, demokratizia aldetikan absurdoa da, irrazionala, nik oraindik ez dut razionalki, ezin dut razionalki onartu eta asumitu monarkia, printzipioz, horrela dalako, ez hau eta ez inungoa, baina, bueno, ez dakit, nik uste dut zoritxarrez indar politiko nagusienek dauzkate interes handik mantentzeko erregimen monarkikoa. Justu horri heldu nahiko nioke. Iruditzen zait Garbiñek ondo azaldu dela eta azken aipamen hori, ez da. Frankismoa hitz egiten dugunean ez da soilik kontu ideologiko bat, genozidio bat gauzatu zutela noski baietz. Palestinan ere hori bera gertatzen ari da, baina atzean zer dago? Soilik ez dakit supremafizista batzuk dira, besterik gabe, eta euren helburuak lortzeko gaitasuna izan dute, hain nazkarrak izan dira, atzean beti dago finantzaketa, edo lapurretarako helburua, ez? Eta uste dut frankismoarekin hori ahaztu egiten zaigula, ez da? Atzean zeuden oligarkiek zenolako misioa izan zuten errepublika hankasgora bota eta kazikismoari berriz ere itzultzeko atea zabal-zabalik utzi, eta hori uste dut lehen sektoriari berezki lotutako Espainiar edo peninsularen hegoaldeari
zuzenean eragiten ziola, eta ipar parteari eta Euskal Herrian besteak beste, industria gunei, ezta? Azkenan diruaz ari gara eta zuzenean behiratu ezkero, uste dut beti dela garrantzitsua mugimendu ideologiko izan alderdi, izan bestela ere, atzean ze finantzaketa duen, ezta? Finantzaketa behiratu ezkero, ondorio errazak atera daitezke, eta frankismoarekin orain gutxi datuak eman dituzte, ezta? Frankoren zorioneko eriotzaz geroztik, ze aberastasun eta ze nolako imperioa zera eraiki zuten, frankismoaren eskutik hainbatek, ez? Eta ziur, oraindik ere, eta uste dut Donostian ere erekin batzuk errepasatzen hasita ere, ikus genitzakela ondorioak nabarmenak direla baita ekonomikoki ere, ez? Orduan, guzti hori aintzat hartuta, ze zentzu dauka monarkia parlamentario hau ezarreta egoteak frankismoaren ondorenean. Pentsatzen dut batetik estetika politikoari lotuta dagoela zuzenean, eta bestetik hor nolabaiteko paktu bat badagoela. Eta horregatik esaten nuen memoriari dagokionean alderdi sozialistak hor erantzukizun handia daukala, azken urteetan eta degarri egiten zaite, besteak beste banduenzak esaten dituenak, ez? Egia da, irudipena daukat batzutan esaten duela, egorak eskatzen duen zerbait, eta zoritxarrez, batzutan kezka puntu ere sortzen zait, ez bosta jola zaion ere esaten duen, ez? Oso goza ezberdinak entzun dizazkiokegu, nolabait justifikatzeko alderdi sozialista espainolak Euskal Herrian duen ordezkaritzak funtzio bat bete barko balu bezala, ezta? Orduan, zentzu horretan, iruditzen zait hor nolabaiteko paktu bat badagoela, horregatik fasismoa hain bizirik eta hain lotxagabe bizi dugu, ze Alemaniak gerrak etorri dira, Alemanian ezin duzu Hitlerren aldeko adierazpenik egin, ez dago Hitlerren aldeko ez fundaziorik, ez dago erakunderik, ez dago kalerik, ez dago inolako oroigarririk, ez dago erorien haranik. Munduan bakarrak gara, halako hobi komun erraldoia daukaguna, oraindik ere irekitzeke, esan nahi dut. Atzakia bezala jardezakete, ez identifikatzeko lanak zailak dira, konforme. Bilatu zazu bide bat, atera, zerak, guk daukagu piramide bat, baina ez faraoiena, daukagu piramide bat frankismoaren gorazarre gorena zena, non ekonomikoki hornitzeko montatutako turismo zirkuitu baten barruan kokatuta zegoena paradore nazionalekin batera. Eta zoritxarrez guzti hori oso biziri dago, ezta? Gernika aipatzen zuen Garbinek, aztu gabe, beste gertakari asko ez da, la desbanda esate baterako zer pasatzen. Izugarrizko basakeriak eta jakineko nuke Badajozera joan ezkero, ea bertako gaztek baote dakiten, bertan zer gertatu zen, ezta? Kaleetan odola irristaka zijoala eta mende bat ere ez da pasa. Horregatik diot guztia guaintzat hartuta, zentzu guztia daukan noski Borboitarren ordezkariak hor segitzea, azken batean nolabaiteko pakete baten barruan dijoalako, ezta? Egoazen itxura aldatzera, baina ez gehiegi, zeren bestela, biziko ginake ziurrenik, errepublika moduko batean, estatu buru hainbatekin, Galiziarrek bere izan barko lukete, Euskaldunok gurea, Asturiasekin ez dakiz zer pasako litzateken, eta Kantabriarekin zalantza gehiago ditut, baina garbi dago, bai katalanek, bai Balearretan, bai Kanarietan, uste dut peninsula Portugalez beti ahaztu egiten gara, baina uste dut peninsula oso anitza dela, estatu hainbaten elkarrizketa egon badagoela, eta justuki hori frenatzeko modu bat ere izan zela, sosak ondo zentralizatuta mantentzarekin batera, ez? Beraz, oligarkia eta botere politikoaren kontrolaren nahi bat zegoen, eta horretan Frankok funtzio bat bete zuen, eta zorionez asko sufrituta hil zen, bere medikuek bizirik mantendu zutelako izugarrizko sufrikarioarekin, ez? Baina hori bazen nolabaiteko irudi bat, eta atzean egitura oso bat zoritxarrez ikusten da argiki, biziri dagoela, eta Ayusoren tokizkanpoko gauzak ikusiko ditugu, baina itxura aldatze horren baitan, badatoz berriz, eta entzun diogu asteburu honetan, ez? Etak omen dauka misioa Hego Euskal Herria berreskuratzekoa, ez? Zer dio mezu horrekin, ez da? Zertara datoz, eta zer daukate aurre ikusita, uste dut, kezkatzeko kontuak badirela, eta ez dakit Borboitarrak Gernikan ikustegunotan horrekin zer ikusia daukan, baten bate kontrola mantendu nahi ote duen, ez dakit ezote zaizkion arrotu muturrekoenak dituztenak, ez da?
Segituan egingo dugu salto Madrileko aipamen horretara, baina ekine protokoloari buruz ere hitz egitea gustatuko litzaidake. Badakit honi buruz hitz egitea gustatzen zaizula eta niri ere bai. eta niri harretan dia deitu didan kontua izan da, batetikan protokoloari zegokionez horre aipatzen zuten, Felipe Seigarrena egon behar zuela estatu buruarekin parez pare, baina ekitaldietan zehar zuen Alemaniako presidenteak inongo adierazpenik egin, eta gero adierazpen gutxi batzuk egin zituen, otordua zuen jatetxean Alemaniar estatuko edabidekin batera, eta Euskadi Irratia eta Radio Euskadi, Ludger Mes historialariak eta gutako askoren irakasleak kontaktuan jarri omen zelako presidentearen gabinete buruarekin. Horixe bera kontatu zuen berak Euskadi Irratian, horrela lortu zutela presentzia hori, eta gero baita ere Eusko Jaurlaritzako bideoen zerbitzuek ere adierazpen horiek jaso zituzten, baina bestelako edabiderik, euskal edabiderik edo Espainiar estatuko edabiderik ezen egon hor, eta behintzat nik dakadan impresioa da etorri zela Alemaniar Republikako presidente etorri zela, hitz egiteko gogoa zeukala, eta hitz egiteko nahi horretan nolako trikimailuak probestu eta baliatu behar izan zituen adierazpenak egiteko estatu espainolarekin ez izateko gatazka bat. Horrek azalpen argi bat dauka. Nik gogoko izaten dut horretan lan ere egin dudalako daukan esperientzia nagusia erretetxearekin Pepe Mujica Uruguaiko presidentearen bisitarekin lotua izan zen, eta horrerantzuna oso argia da. Estatu batek, bisita ofizial bat planteatzen baldin badu Zarautza Espainian dago, eta beraz erretetxearen eskutik etorriko da edozein ordezkaritza, goi ordezkaritza. Orduan, bisita ofizialaren baitan, bai ala bai erretetxeak Madrildik erabakiko du norekin koordinatuko den, nola koordinatuko den, eta horren berriren nola emango duen. Erretetxeak espaldin badauka interesa handirik horren berri emateko, aukera dauka, nolabait eragozpenak jartzeko, ezer egin da. Eta kasu honetan hori da adibidez, ez du ezer egiten, ez dago aurre ikusita konferentziarik, ez dago aurre ikusita adierazpen ofizialik, eta beraz bakoitzak norberak bilatu beharko du bidea hori egiteko. Pentsatu nahi dut, interesik egongo zela Alemaniako ordezkarien hitza jasotzeko, Orduan, hor joko politikoa ere hasten da, nola sakatu edo nola heldu, nolabait provokatzeko modu informal batean eta agendatik kanpo adierazpen batzuk. Baina funtsean horren azalpen teknikoa da erretetxeak kudeatzen duela bisita ofizial hori, eta erretetxeak daukala nolabait boterea edozein aurreikuspen baldintzatzeko. Hor Jaurlaritzak esate baterako gauza gutxi du egiteko. Gehienez ere izango duen aukera da koordinatzeko lehendakariaren kokapenari dagokionean. Ze gainera kasu honetan Bizkaiko lurralde historikora egingo luke bisita, eta Bizkaiko ahaldun nagusiak ere izango luke hor lehentasuna, eta noski Gernikako goi ordezkariak. Beraz, protokoloz, erretetxearen ordezkari nagusia, hau da, Borboitarra, Alemaniako estatu burua, eta ondotik joango lirateke lurraldeko eta udaleko ordezkari nagusiak. Hor, Jaurlaritzako ordezkari nagusia, lehendakariak kasu honetan, ezoiko figura bat da, eta ordan protokoloan aplikatu egiten da, edo nolabaiteko lege berezi aplikatuko lekioke. Baina azalpen esaten dizut. Erretetxeak agintzen duela horretan, eta Madrilen itxuraz, baten batek garbi zeukan, etzegoela konferentziarik. Akaso horren adibiderik garbiena izango zen, Ajurianean jarritako banderen artean Espainiar bandera zegoela, eta presidentearekin batera zijoan militarra, ez zela militar aleman bat, baizik eta Guardia Realeko ayudante de kamara hauetakoa esaten den hauetakoa. Eta zentzu honetan, Garbine, pixkate, ekinak azaldu digu, nondik norako guztiak, baina nola ebaluatuko zenuke Pradales lehendakariaren presentzia? Eta bere azalpenak, eta bere jarrerak. Bueno, nik ez nekien hau guztia, esan nahi, ekinek kontatu digun, bueno, zeo zerbait, baina ez horrelako zehaztasunekin,
Eta, bueno, ez dakit, nik ez dut faltan bota, Pradalesen presentzia, alde batetik harrera intziolako Alemaniako presidenteari ajuriaenean, ez da, nik uste dut, hasieran egun horretan, ostiralen bertan, eta gero entzun dizkiot adierazpenak, baina egia esan irudiak nik ez ditut apenas ikusi, nik irudik ez ditut ikusten, normalen entzun egiten ditut gauzak, entzun irakurri, eta orduan ez nekien horretaz ezer, ez nekien Pradales lehendakaria bigarren plano batean edo mantendu dutela, ez mantendu dela baizik eta mantendu dutela, protokoloak horrela diolako hori guztia ez nekien nik egia esan, eta orduan ez daukat momentu honetan iritzirik, hombre, Pradales da erkidego autonomoko lehen agintaria, lehen buru, baino baita ere estatuaren ordezkari, ez da, politikoki horrela da, estatuaren egituraren arabera horrela da, baino esaten dut, ez naiz fijatu ez dakit zer gertatu den egia esan. Niri gustatzen zaizkit kontu hauek, Garbiña zuzen ere, badirela nolabait juridikoki eta politikoki ere oso agerian geratzen direlako kontu batzuk. Oso hor zalantzarik gutxi geratzen da, gero mediatikoki, komunikatiboki akaso forma bat edo beste emango diozu, esate baterako, Pradales Euskal Hedabide gehienetan ez, nahiko lehen lerroan eta nabarmendua eta aipatua geratuko da, baina hortik haratago ez du isla gehiagorik izango, beste irudi guztietan ofizialki Espainia eta Alemania daudelako, ezta? Eta tarteko hori guztiak nolabait oso bigarren planoan eta urrun geratzen dira bai. Horre, Kine, ez dakit, aipatu duzu protokoloaren garrantzia hori, baina une batean adibidez askibitxia izan zen, Felipe Seigarrenak erakusten zienean bombardaketako ondorien irudiak, eta une horretan bazuen Pradalesek akaso pauso bat ematerik, eta ez hemen azalpenak nik emango ditut, edo halako puntu batean jartzea? Hor ausardia politikoak zerikusiare ere badauka, protokoloa ere hausteko ere badelako, ez? Legeak ere hausten diren bezala, hor uste dut horretan Trump artista handi bat dela, protokolo arauak hausten dituenak nolabaiteko boterea ere badaukalako, ez? Ausardia horrekin halako ziurtasun politiko ere badaukalako, ez? Eta protokoloa ere berez haustekoa dago, eta kasu honetan, hain zuzen ere uste dut protokoloa hausten, Jon Idigoras bera ere, ez? Gogoan ere izan genezakela, edota, ez? Bada, nolabaiteko ariketa politiko bat izan daiteke. Pradalesek zer egin eta zer ez duen egin, uste dut hori ere esanguratsua badela, ez? Uste dute halako une batez, esate baterako, Bilduko ordezkariak ez ziren egon. Zalantza sortzen dizkit halako kontuak, nik uste dute ordezkariek egon behar dutela, eta soberan dagoena, kasu honetan uste dut fasismoaren eta monarkia espainiarraren ordezkari nagusia dela, ez? Baina protokola usteko badago eta ausardia politikoa ere horretarako baliatu behar da, eta uste dut momentu garrantzitsua zela Gernikakoa. Ez hildako kopuruagatik, hori ere bai, Gernikaren simbologiagatik berarengatik, ez? Fasismoak egindako bombardaketa ezberdinak, edota populazio zibilarekin izandako ankerkeria, ez? Ankerkeria, tortura, espetxe eta genozidio mailan, ez? Eta uste dute halako momentuak baliatu egin bar direla, hain zuzen ere, lehen lerro horretan kokatzeko, ez bakarrik autoritate edo persona konkretu bat, baizik eta zuk ordezkatzen duzun hori, ez? Euskal Herriaren ordezkari nagusi izatea dagokizu momentu horretan, eta hor ardura politiko hori ere bestera batera islatu daiteke, eta uste dut horretan aukera bat ere egin batean galduta geratu dela. Hemen utziko dugu. Baina adibidez, gauzatxo bat adibidez. Protokoloari buruz eta Pradales lehendakariari buruz, ez da? Gai honetan, bezperan uste dut izan zala, Madrilen gala afari oitako bat, ez da? Errege jauregian, Madrilen. Eta Pradales antzegoen. Hori errezagoa zen, nolabait protokoloa ustea edo esatea gu ez goaz monarkaren jauregira, horrelako afari batera, eta guk gure harrera egingo diogu Steinmeier presidenteari ajurianean urrengo egunean egintzan moduan. Adibidez badaude keinu batzuk, baina baldin bazoaz reverentzia egitera erreginari Madrilen beraien jauregira horrelako afari batea, akabo ja nik uste dut hortik aurrera gutxi daukazula
aukera gutxi daukazula nolabait protokola usteko edo beste protagonismo bat bilatzeko, ez dakit, koherentzia bat behar da, eta koherentzia galtzen danean edo zirrikitu bat uzten badiozu, ja horri, pues, akabo. Ba, bira, hortikan jarraituta, bapatean okurritu zeidan ideia eta eakin nora ikusten duzun hau. Afari horretara, lehendakaria joan beharrean, zergaitikan ez da lehendakari ordea Ibone Bengoetxea joaten, eta horrela presidentea eta lehendakaria topatzen diren lehenaldia ajurianea bertan da. Bai, edo ez inor bidali. Uste dut, erretetxera joatarena... Hori da, nik esaten dudana. Ni Garbiñerekin bat nator. Aipatzen nuen bidaltzena sutilagoa editzeko zelakoa. Nik uste dut horretan euskal protokoloa juridikoki zaila litzateke, baina zertxo garatu daitekela, hori hobeto argituko liguke Garbiñek, baina uste dut gehiago jo behar dela zentzu horretan, badaude pausuak eman daitezkeenak naiz eta monarkia parlamentario baten menpe segitzen, ez? Ba, aurrera egingo dugu, milaka pertsona bildu zirelako atzo Madrilen, PP hauteskunde orokorrak eskatzeko protestan. Alberto Núñez Feijóok Espainiar Estatuko gobernuaren aurka egin duen 7. protesta izan dau, eta Isabel Díaz Ayusok etari buruz hitz egin du. 80.000 izan dira antolatzaileen esanetan, eta 40.000 berriz gobernuaren ordezkaritzaren arabera. Efektibamente mafia o demokrazia lelopean egin den elkarretaratzean parte hartu dutenek Espainiako banderak eraman dituzte, ez Partidu Popularrarenak PPek siglarik gabeko protesta izatea eskatu baitzuen. Gainera dimisioa orain botere banaketa edo independentzia judiziala eskatzen zuten pankartak ikusi dira. Con todos ustedes, el presidente del Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. Jose Luis Ábalos espetxeratu izanak eragin du protesta, izan ere Popularren arabera ez da gertaero isolatua. Sánchez sagarrustela baita. Amigos, no tienen decencia, no tienen verdad, no tienen proyectos, no tienen presupuestos, no tienen mayoría, ni en la calle ni en las cortes. Isabel Díaz Ayuso, Madrilgo erkidegoko presidenteak esan du, eta Euskadiri eta Nafarroari egindako erasoa prestatzen ari dela. Ay, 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 ay que me voy a enfadar un fin de semana. ETA está preparando su asalto al País Vasco y a Navarra, mientras sostiene a Pedro Sánchez. Que me digan que es mentira. La Revuelta sindikatu faxistak ere elkarretaratze antolatu zuen atzo igandean, eta istiluak izan dira Madrileko Ferraz kalean, bertan izan zen ere, Kaken Minusa kazetari faxista, eta bertaratuen aldarrikapenekin bat egin zuen. No queremos que se suicide nadie. Oye, pasa. Ba, hauek, adierazpenik bitxi eta deigarrienak. Garbiñe, 3 minutu editzen dira goizeko 10 laurden gutxi izan daitezen. Ez dakit, eskatu berra dizute jasotakoari buruzko balorazioren bat, 7. protesta, baina akaso, ez dugu kortea sartu, baina akaso Feijóoren deiadarrik handiena Katalunian egin zuen Juntzen babesa eskatuz? Bai, bueno, nik uste dut Alderdi Popularra desesperatuta dagoela, eta normal ikusten dut, Esan nahi dut Sánchez eta PSOErekin gertatzen ari dena, gertatu izan dena, orain arte, azken urte hauetan, guztiz arbuiagarria da, ikaragarria da, eta, bueno, ikuskizuna da, benetan tamalgarria. Ustelkeriaren inguruan, ez da ustelkeriaren, emakumekiko batzuk izan dueten tratua, tabar, bueno, ez ditut aipatuko personai horiek, baina badakigu zeintzu diran, eta non dauden edo eta zen nolako egoeratan dauden. Sánchezen rola hor izan da, bueno, ez dakit zein izan den fondoan, baina momentu honetan eta itxuraz, bueno, defendatzen aritu da, eta bapaten isilik, ez da. Bueno, PP beraz desesperatuta dago, nik uste dut egia arrazoia daukala Feijóok, ez da gogoa baditula zentsura mozioa aurkezteko, baina ez daukala boto nahikorik,
eta Juntzi zuzendu zaio zeharka, hain zuzen ere, Foment del Treball taldearen, elkartearen bitartez. Bueno, horrelako atzoko elkarretaratzearekin, eta nik uste dut ez dela ezer lortzen, nik uste dut alderantziz eta kaltegarria izan daitekela, kontrako emaitza lor daitekela, eta batez ere Ayusok botatako bezalako gehiagikeriekin. Horrelako gehiagikeriak ez diote inolako mesederik egiten Alderdi Popularrari, nik uste dut tokiz kanpo daudela, behar bada Ayusori Madrilen kokatuta hor esparro horretan mesedegarriak izan daitezke, baino ez estatu mailan, eta Alderdi Popularrak behar duena da, niretzat behintzat, moderazioa, eta Alderdi Popularrak behar duena da adieraztea moderazioz gobernatuko lukeela, gobernatuko duela, berriro ere Espainiako gobernura iritsizkeo. Hori da, luzatu beharko lukeen mezua, baina uste dut horrelako adierazpenak Ayusorenak eta ez doazela bide horretatik. Honetan, laurden gutxiak pasata joateko tenore duzu, Garbine? Bai, mila esker eta barkatu beti bezala, ondo izan. Berdin, aio Garbine. Zurire, galdetu beharra dizugu, ekine? Lehen aipatu dizuete, Spanish Earth, hau grabatuta dago 36an, eta Txuri Beltzan gainera ofa hotx pausatu batekin kontatzen dute, gerra kronika bat da, fasistek oraindik ez dute garaipen eskuratu, eta Madrilek eutsi egiten dio. Ikusten da, Madrilgo eguneroko bizitza, ikusten da, nola notario bat lanera badi joan, eta orson, Ernest Hemingwayren ahotsak kontatzen du, narratzen du, nola hil berri den lanera bidea joan notario hori, ze Madril bombakatu egiten dute, ez? Eguneroko bizitzari eusten saiatzen dira madrildarrak, baina bombakatzen ari dira. Hor, ikusten da, zenolako giroa zegoen, eta Segovia aldean nola ari diren armak biltzen, bertara bidaltzeko, oso goza interesgarria da, ikusteko ze giro zegoen, eta 36an, fasismoa gailendu aurretik, ze giro bizi zuten, ze bizi modu zegoen eta ze izaera zuen populazioak, ezta? Eta Madrilen justuki zer dagoen momentu honetan, ezta? Ez Ayusok ordezkatzen duen garapen ideologiko hori ere zer den, eta beldurra ematen du. Beldurgarria da, ze ikusten da, halako giro bat elikatzen badabiltzala, berriz ere justifikatzeko gorritzat jotzen duten hori, aurrerakoitzat jotzen duten hori, euskalduna den edo zer hori, azkenean nolabaiteko diskurso imperialista batekin, ez? Eta Ayuso hori da. Eta deigarria da, zergatik aipatzen duen eta, ez? Zer da, hori bere etxaitzat edo, etxait antifasistat handiena hori du, horregatik argik esaten du eta dela, zer da berarentzako eta, ez? Zer ordezkatzen du etak? Zer da, mugimendu abertzale antifasista bat? Zertaz ari da, ez? Ze Hego Euskal Herrian garaipena eskuratzea zerekin lotzen du, ez? Euskalduna izatea, burujabe izatea, biziobe bat izatea, ez izatea fasismoaren eta ultrakatolizismoaren lurralde bat, horretaz ari da Ayuso, argi bili beharko genuke, egia da, Rufianek berak Twitterrez erantzuten zion, ez? Que alguien me diga que esto es mentira, eta erantzuten dio, es mentira, punto, ez? Bere estilo horretan bai, es mentira, baina argi, horretan dabiltzala, eta aipatzen zuen Garbinek, desesperatuta dago Alderdi Popularra, oraindik ere gehiago kezkatzen hau kontuak. Ze ez dago, dena guztia erabat galtzeko beldurra duen piztia bat, baina arriskutsuagorik, prest dagoelako edozertarako, eta horretan dabiltze ez, edozertarako prest daude, Vox bera uspotzen ari dira, eta eskuin muturra nolabait beiziarazten, Alderdi Sozialistak ordezkatzen duen erdialdeko populazio hori, ustez eroso bizi dena, pentsatuaz, tira, ez gaude ingaizki,
eta ez dena momentuz asko mugituko, sorpresa zarrapatzeko eta danbateko bat jasotzeko, ez? Gerra zibila, gerra deitzearen, genozidio baten, inork ez du espero. 36an inork ez zuen espero zetorrena gertatuko zenik. Egun batzutako kontua izango zela, zioten. Hori etxe askotan entzuten zen eta begira zer etorri den ondoren, ez? Argi, hau honetan geratuko da, oso hartuta daude eta oso arriskutsuak dira, eta uste dut zentzu horretan batasun bat behar dela eta bloke sendo bat, ez? Eta horretan kezkatzen hau, nola Euskal Herrian esate baterako, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduko horretan nola ez duten kohesio gehiago, ez? Uste dut, herritarrek hori eskatzen dutela, segurtasuna emango lukela horrek, eta kezkaz ikusten ditut, adierazpen zenbaitzu, ez? Uste dut antifasista dela Euskal Herria, eta beraz, ordezkari politikoek ere hori ordezkatu behar dutela, eta ez dela hainbeste norberak momentu horretan ordezkaretzen duen alderdi politikoari marka estrategia bat aplikatzea, baizik eta erantzunkizun politiko gehiagoz jokatzea, eta populazio antifasista duzu, hori hauteskundetan emaitza agerikoa da, sistema parlamentario bat badu geurea, gehiago du gutxiago gustatuko zaigu, baina horretan ordezkatzen dena gehiengo antifasista bat da. Guztia da antifasista, populazioa bada, balio antifasistak era batera edo bestera mantendu edo nahi izan dituena, borroka asko egin dira, sigla askok parte hartu duten borroka asko azken hamarkadetan, eta memoria ariketa hori ez bada behar bezala egiten, arrisku handi baten aurrean gaude, ez jakintasuna nagusitzen denean, atea zabalik izango du, eskuin muturrak, fascismoak, supremazismoak edo zein gauzak, ez? Eta urtetan lortutako gauzak egun batetik bestera galdu daitezke, eta hori emakumek ondotxo dakigu, eta uste dut hori gertutik eta ardura politiko handiz kudeatu barreko kontua dela. Mentxen utziko dugu aipagaia, eta saioko azken minutu hauetan beldur barik lehiaketari buruz hitz egin beharra dugu. Pasaden ostiralean urteko topaketa egin baitzuten derion, eta han banatu zituzten lehiaketako parte hartzaileen arteko sari horiek. Aurten, 300 lan baino gehiago aurkeztu dira, eta gaztek indarkeria matxistaren aurkako bideoak aurkeztu dituzte, eta baita topaketa probestu zen tailerrez berdinak gauzatzeko, besteak beste maskulinitate berriei, alduntzeari edo antzerkegintzari buruzkoak. Ekimen honen berri izateko gurekin da Oiana Llorente, beldur barik lehiaketaren antolatzailetako bat, eta parean elkarteko kidea. Egunon, Oiana? Egunon. Aurten parte hartze handia izan da, eta bideoetan indarkeria matxistaren egoera ezberdinak identifikatu dira. Zer nolako lehiaketa da beldur barik? Irizpide batzuk ematen dira, edota horre indarkeria matxista eta feminismoari dagokionez askatasuna badute parte hartzaileek? Beldur barik lehiaketa 12 eta 20 urte arteko gaztei zuzendutako lehiaketa bat da, eta ikusentzunezko lehiaketa bat da. Jartzen diren irizpideak oso xumeak dira, 3 minutu azpiko bideoak izan bar dute, azpititulatuak egon bar dute, eta beldur barik jarrera erakutsi bar dute. Eta hortik aurrera libre. Finean, ikusentzunezkoen bidez, indarkeria matxista ikusarazi nahi da, beraien errealitatean zer nolako indarkeria matxista adierazpenak sentitzen eta sumatzen dituzten detektatzeko lehiaketa da, eta hoiei gainera aurre egiteko lehiaketa. Finean, beraiek diagnostikoak egiten ditu, beraien begietatik zer nolako egoerak ikusten dituzten agertzen dira aurkeztutako bideoetan, eta horiei nola aurre egin ere, taldean ere hausnartzen dute. Horre, ekimen honen bueltan, generoari dagokionez, egoten da arrakalarik parte hartzeari dagokionez, edota mutilek aseterako azarako 25 aldarrikatzen zen konpromesu horretaz hausnartzen dute? Uste baino gehiago gainera datuek erakusten dute, gehiengoa neskak dira parte hartzen dutenak, baina ez da iristen 167aren bueltan ibiltzen dira neskak, eta 100 ia 35 mutilak. Eta oso hausnarketa interesgarriak
euki ditugu maskulinitateen esparrutik. Bi bideo irabazle gainera hortik doaz. Beraz, bai, harrituta eta baina bai, hausnarketa interesgarriak iritsi dira urten. Baina, urrengo adibidea ote den aipatzen zenituen bi hoietako bat. Zehazki, zu aldatzeko preste zaude lanak irabazi du, 17 eta 20 urte bitarteko kategorian. Bertan, Oñati Institutuko Lanbide Heziketako ikaslek espazio maskulinizatuen okupazioaren eta maskulinitate berrien aldeko apustu egiten dute, eta entzungo duzatitxo bat. Entrenatzeko ordutegi txarrak izaten dugu. Maila profesionalean emakumeon agerikortasuna eskasa da. Estadioetan jokatzeko oztopoak. Horrexegaitik, kiroletan neskak erreferente falta gabiltza. Horrez gain, klasean, lekuz kanpoko komentarioak entzun behar ditugu eta mutien hitza gure gainetik doa. Naskatuta gaude. Hauxe, zu aldatzeko prest zaude ikusentzunezkoaren zati txiki bat. Zakit, zer esango zen iguke lan honi buruz? Oiena? Bueno, bideo honek oso ondo erakusten du, beraiena realitatea zein den goi mailako ziklo bat da, kirol ziklo bat, eta bertan ikasgelan neska bakarra dute. Ziklo osoan ala dela esan zuen, hitza hartu zuten ekitaldian bertan, eta pixkat hori izan zen ikusarazi nahi zutena. Nesken errealitatea horrelako goi mailako zikloetan. Eta, hor ere, neska da narratzailea momentu horretan, baina bada mutilen hausnarketa, nola okupatzen duten espazio hori, nola sentierazten duten emakumea, eta horri buelta ematen saiatzen dira bideoan zehar. Horre, teknologia eta sare sozialak ere gazten egunerokoan daude, baita indarkeria matxistaren ikusgarritasuna esparroetan, nolako erronkak topatzen dituzue esparronetan gazteekin lanketa egitean? Ikusten nahi geha sare sozialak eta ikusentzunezkoak bitarteko interesgarriak izan daitezkela indarkeria matxistari aurre egiteko, baina aldi berean ere beste esparru batzutatik ere erabiltzen dituzte kontrako mezuak zabaltzeko. Hor, irabazle garailatera den beste bideo bat youtuber toksikoak deitzen dira, eta horrek ere oso ondo erakusten du sare sozialen atzean egon daitezkeen mezu matxistak eta horren aurrean ere arreta deitzeko edo pixat hausnartzeko erabili izan dute lehiaketa bera. Hain zuzen, pasaden astean ere hitz egiten genbiltzan, Save the Childrenen txosten bati buruz, honen baitan nabarmentzen zen gazten 170 eta mutilen 175 ez dutela identifikatzen interneten sexu edukia saltzea, sexu esplotaziorako modu bat bezala. Hau nola landu daiteke edo zuen esku hartzea nolakoa izango litzateke? Hombre, kontzientziazioa da azkenean helburua, ez? Askotan, indarkeria matxistaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu izeberraren punta horretan ageri diren kasuetaz, baina izeberra bezala, ez? Hor azpian dagoen guztia zalantzan jartzen ez dugun bitartean, horre ongo da. Orduan, hezkuntzatik aritzea, kontzientziaz aritzea, eta hori da daukagun erronka. Guztet hori dela bidea, eta hortan saiatu behar gera. Eta horten sari banaketa baitan publikoen parte hartzea ere egonda, herritarrek boto emateko aukera izan dute, zein da parte hartzea indartzeko honen helburua edo zer lortu nahi da honen bitartez ere? Lortu nahi dena da, azken finean bideoak egiten dituzten prozesu horretan hausnarketa oso txukunak egiten dituzte, eta taldean hori nabaritzen da, eta azkenean bideoa emaitza da, baina garrantzitsua da bideo osoan zehar eskolan horrek sortzen duen eztabaidat hausnarketa maila, hori argi dago. Eta ondoren ere, azkenean gazteentzako ekoiztutako bideoak dira, orduan, horiek zabalduz eta horiek lau haizetara zabalduz eta erabiliz ere, kontzientzak astindu nahi dira ikusentzunezko horiekin. Xehetasun guzti hauekin geldituko gera, Oiana Llorente parean elkarteko kidea, aurtengo lehiaketaren antolakuntzako parte eskerrik asko gurean izateagatik. Mila zuei. Ekine, zuk ere gertutik jarraitu duzu, urte honetan beldur barik lehiaketa ipamenik egin nahi duzu? Eta eskerreuneko hitza gainera emakunderi, eta beldur barik programaren arduradunei,
parte hartzeko aukera eman digutelako, eta Esti Peskador idazle gaztearekin batera sari emate ekitaldia ere zuzendu genuen, plazerra izan zen. Gazteak oso indartsu zetozen, posik, ospatzeko gogoz, eta edukia oso interesgarria, gustatu zitzaidan Oñatiko Institutuko lanbide heziketako ikasleena, ez? Neska bakarra klasean, eta tira, animatu dira, eta oso interesgarria gizon gazteek ere, tira, diskursoa landu, beren egin eta ikusentzunezko honetan nola islatu nahi izan duten, ez? Eta hori lanbide heziketan oso nabarmena da, industriatik, zientziatik, ze aparte gauden oraindik ere emakumeak, eta emakume gazteak neskak dira ikasle berriak, ez da? Tira, uste dute beldur barik badela ez bakarrik gauez etxera itzultzerako orduan izan bar dugun jarrera. Aipamen txiki bat utziko diazu egiten, etxeko analistek mezua bidali datelako, eta hauxe dioten, naziek bigarren gerra hundirako bonbardaketa saio handi bat egin nahi zuten, eta Franco Molak Gernika bonbardatzea proposatu zieten haien harridurarako. Zeren haiek naziek nahi zuten Bilbo, Madril, hiri handietara bazijoa zen, ezta? Eta baten batek erabaki zuen Gernika aproposagoa zela, ezta? Akaso Alemaniako ordezkariak baino borboitarrak eskatu hartzuen barkamena, ezta? Alemaniarrak alboan izan da, ez dakit, interesgarri iruditu zait azken aipamen hau peli. Bartarazpen hori eginda ere, eskerrik asko ekin atorra zanazti, mila esker gurean izateagatik beste behin. Zuei. Goizeko 10 dira Indonesia, Tailandia, Malaisia eta Sri Lankako gune handiak astindu dituen uholden ondorioz, hildakoen kopurua milakora heldu da eta ehunka lagun desagertu dute oraindik Euskal Herriko igande arratsaldean jasotako datuen arabera. Itxaso Leon, egunon. Egunon pele, egunon entzulei ere, Asiako herrialde hoietako agintariak lanean ari dira errepideak eta hondakinak garbitzeko, baita euriten, bapateko uholden eta lur irristatzen ondorioz desagertutako pertsonak bilatzeko ere. Alde handiarekin kaltetuen izan den Indonesian, 450 hildako izan dira, eta 402 lagunek desagertuta jarraitzen dute hondamendiak kudeatzeko agentziaren azken datuen arabera. Tailandian, 162 pertsona hil dira hamarkadako uholde larrienetako batean, eta agintariek milaka desplazaturi laguntza banatzen eta kalteak konpontzen jarraitzen dute. Malaisian iparraldeko Perlis estatuko eremu zabalak urperatu dituzten uholdeek 2 hildako utzi dituzte, eta Asia hegoaldean Sri Lankako hondamendiak kudeatzeko zentroak jakinarazi duenez gutxienez 334 pertsona hil dira Ditwa zikloiak eragindako euriteen ondorioz, eta beste 400 desagertuta daude. Eta gurera itzulita gogora ekarriko dugu sute handia piztu dela gaur goizean Bilbon Zorrotzako hiltegi zaharrean Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez. Sua goizaldeko 3 kaldera hasi da Bilboko Marino Artxer kalean, kanpotik garra kontrolpean hartzea lortu badute ere suhiltzaileek lanean jarraitzen dute ingurua hozteko. Egun argitu arte egon dira zain barrura sartu ahal izateko. Bilboko udaleko iturriek baieztatu dutenez, gaua hiltegi zaharrean igarotzen ari ziren 4 pertsona atera behar izan dituzte, dena den ez da inor zauritu, eta hori bai sua zerk eragin duen argitu gabe dago oraindik. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari dagokionez, esan dezakegu trafiko zuzendaritzak oraintxe berritu duen informazioaren arabera, ohiko autopilaketak amaitu egin direla eta hortaz trafikoa arindu egin dela Bilbo inguruan, bereziki Leioa, Barakaldo eta Galdakao inguruetan. Beraz, gainerakoan errepideak lasai eta eguraldiaren informazio ere jasoko dugu Iker Ibarluzearekin. Astelehen honetan eta abenduari hasiera emateko eguraldi egonkorra izango dugu. Goizean behe-laino agertuko da barnealdeko bailara desentetan, Kantauriar isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean. Kantauriar isurian ere hodei batzuk agertuko dira, baina goizean zehar eguzkiak behe-laino hau eta hodei hauek xurgatu egingo ditu eta giro ederra nagusituko da. Eta giro eder honek egunaren erdiko orduetan ere jarraipena izango du, erdi mailako eta goi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira, baina eguraldia ederra izango da. Gauean mendebaldetik barrena hodei trinkoagoak sartuko dira, baina inolako ondoriorik ekarri gabe. Hego-haizea nagusituko zaigu eta tarteka bizi joko du bolada zakar batzuekin, haizegunetan eta mendi inguruetan. Temperatura minimoak nabarmen behera egingo dute eta goiza oso hotza izango da, minimoak 3-0 eta 7 gradu bitartean errendituko dira, barkatu, Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan izotz handi xamarra eginez. Maximoek aldiz gora egingo dute eta Kantauriar isurialdean oso balore atseginak neurtuko dira, bertan 13 eta 16 gradu bitartean errendituko dira minimoak.
Hego isurialdean aldiz 11 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuz, altuenak aldiz kostaldean. Kontu hauek nabarmenduta, agurtuko zaitugu Itxaso, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak egunon. Egunon, Pegi. Bueno, astelen honetarako... Zer? Orain hobeto entzuten dira, ez da bai. Ez, ongi entzuten da Iñigo. Bueno, astelena, norako kontuak aipagai gaurkoan? Bueno, hementsi izango gara, liburu mardul potolo eta sakon bate aztertzeko latz daño behiti izango da gurean, sorginak, putak, terroristak, hau denak liburuak biltzen dituen gai potoloak eta gehiago, eta arekin hariko gara lehenengo tarte honetan, 11 bidean ondoren gurean izango da berriro Lander Kornago sukaldari eta gastronomoa, eta Tailandia eta Euskal Herriko sukaldaritzen arteko loturaz, edo sor daitezkeen eta interesgarri izan litezkeen loturen inguruan hariko zaigu, eta baita puripurian tarteanen murgilduko gara, eta horariko gara, bainbat telesail eta pelikula gomendatzen, bai zinemaretuetan direnak, eta baita plataformetan ikusgai izango dituenak entzuleak. Oso, badia ongo bera orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, ondo segia jo. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.